Erenan itxe ezue harri baitu narratiore baten zribatzera ontuitui gure artean ertiziatu ian diraden gauz. Ea gutxera eman drauten behala lehen atxeti ikusi dituzten eta itxaren ministregian diraden. Niri ere kon iruditu ian iaitala. Guiar atxeti zineran odirigentui onkoenditurik iri puntuz puntu eaz zribatzera boteo pile guizo eselente. Obebi eagut denat ikasi ditun gaun egui. Herodes iudea aurregueren egunetan enzahariaz deitzen enzariziadore bat abiaren araldeti, eta haren emaztea Enaronen alabetari, eta haren hiena Elisabet. Ia eiraren iusto, iainoaren aitzinien, iaunaren manamendu eta ordenana uietan leprourik gabe abiltzana. Eta aurri etxut neren Elisabeten steril baitzen eta bia baitxiraden adinez aitzinaratua. Huerta erin bada, argiainoaren aitzinean bere aldian zariziadoregoa eseritzen nuenean. Zariziadoregoaren Ozio ostumaren alaura ortea eror baitzeuin iaunaren temptuean sarturi enen zamenduaren eguiteo.
Eta populu guia ganpoan otoitze guiten uen enensamendua eguiten enorduan. Eta guer eguin eunaren aingueru egoela enensamendu aldarearen esuinean. Eta zari ez tubla edingura ikusiri eta eridura bat deror edin haren gainera. Orduan, erran, jena ingueru ez duala beldurri zahariaz enun ian du ire otoitz, eta Elisabet eure emaztea erdiren aizeme batez, eta ari ian emanen daua joanez. Eta gozario, eta alegrana bokanen du, eta anitz haren sortzearen gainean alegu eraturen ditu. En handi gianen du, iaunaren aitxinean eta maatxarnori ez, bere arnori besti edanen eta spiritu zainduaz beterendate, bere amaren sabelean dani. Eta anitz Israeleo aurretario nuertituren dibern ianio iaunagana. Eta ura joanen du, haren aitzigean, Eliasen spiritureuin eta bertutzerein onuertiritzanak, hain bihotza semetara, eta desobedienta iuston burtasunera iaunari, populu, gui instruitu bat apain dieonat. Orduan, erran ion zariase aingueruri nolat gori, egutuen duten ni nau ahar eta ene emaztea du bere egunetan aitzinaratua. Eta iardesten uela aingueru erran, ieo ni nau Gabriel iainoaren aitxinean asistitzen nahienak eta igorri, ian nau gideuin minatxera, eta berrion hauen iridelaratzea. Eta gorren utuianen naiz, eta hain minaturen naiz gaua, hau eguin diteen egunera noeren, espaititu sinetxien egitz, bereren gornon pluituren diradena. Eta populu egoen zaharia zen beguira eta miresten nuen nola han bat beranen nuen tenplean. Eta hilkienean egin mineuidien, eta eagut eatenen enbeit bizione ikusi huela, tenplean ehen keinu zaditzera emaiten erauen eta mutu guelditu ianen. Eta guerta eldinaren ofio guna abatu iradenean bere tertitzul baitzerin. Eta egunan ondoan, haren emazte Elisabete onerirean, eta estaledin borz hilabetez ioela. Segurrune lareguin bukan draut iauna bizitatu nauen egunetan, ene laidoa guion artetiken leanat. Eta seigarren hilabetean igor edin Gabriela ingueru iainoaz Galileao hiri Nazaret deitzen denera. Gauizren etetio, Iosebo deitzen enguion bat eguin feratuaen birgina batana eta birginaren hienaren Maria. Eta aingueru gura baitzarak sartu erran, ean salutatzen gaut. Gratia eguin gainan, iaunadu nireuin benediatua iemazten artean. Eta gura, ainguelua ikusirik txula erin, haren erranaren gainean eta pentsatzen uen erindin salutationen ura. Orduan diotxa aingueru Mari, ez dunala beldurri en eriden dun gratia iainoa baitan. Eta horron ebituren dun, eure sabelean, eta erdiren aiz seme batez, eta deituren dunaren iena Jesus. Ura ianen dun handi eta eritziren, ian subiranoaren zen. Eta emanen dirauan iaino iauna bere gaita dauizen tronoa. Eta den naturen din giauen etearen gainean, eterna lui eta haren gesumaren fini destu nianen. Erran ien orduan, Maria aingueruri nola, ianen da, hori guioni eagutzen estudanaz gueroz. Eta ilardezten, uela aingueru erran ie espiritu zaindua, ire gainera, eta horri den dun, eta zuriranoaren bertutea, itzalde guinen draun,
eta alautz itari sorturen den zaindua iainoaren seme deituren dun. Eta Elisaret ire lehen guzua bere, onebitu din semerat bere hartzean, eta hilgaurdin zerarrena, steril deitzen ena. En ez tundeus imposibleri ianen iainoa baitan. Eta erran, ean Maria iaunaren nesatoa eguin beuit iregitzaren agaura, eta parti edin arengani ainguelu. Eta gia eubiri Maria egunetan ioan edin mendietara, legiatui iudao, hiri batetara. Eta zar edin zaria zenetea, eta zarutaean Elisabet. Eta huerta, eginenun eanean Elisabete Mariaren salutationea iauz baitzedin aurra ael zabelean eta bete edin spiritu zainduaz, Elisabet. Eta goiuz, iar edin mozandiz, eta erranean benediatua, iemaz narteanen benediatua du nire zabeleo frutua. Eta nondi aurniri etordadinene iaunaren ama enekana. En nire sanutationearen boza, ene beharrietara geldu ian den behain zarri. Iaui, ian dun bozarioz, aurra, ene zabelean. Eta doa etxuaiz, sinetxi baitun eren onpituren baitirare, iaunaz, erran aizuinan hau. Eta dio Maria, magnifiatzen duen earin iauna. Eta alegueratu da, en espiritua iainoene salvadorea baitan. Eren behatu ukan baitu beren esatoaren beheratasunera. Engun emendiara toatzu, erranen naute generationegui. Engaua handiak eguin drauzuiz boteretzu denar eta haren hiena zaindu da. Eta haren miseriordia da generationetara, haren beldurra dutenetara. Oteretsu eguin kandu, bemesoaz deseguin ditu superboa bern bihotzeo pensamenduan. Egotzi ditu boteretsua troroetari eta goratu ditu itia. Bose iradena, bete ditu honez, eta abratza igorri ditu utzi. Sustengatu urkandu Israel bere aurra, bere miseriordi zoroitianez. Gure aite minatu, hain, behala, Abrahami eta haren airari iagoitiotz. Eta egon edin Maria areuin irurgilebeteren inguru guero, itzun edin bereretert. Eta onkli edin Elisabeten ertzeo demor, eta erdi edin seme batez. Eta enun eaten, haren haue eta ait nola, frangoui, iauna bere miseriordia delaratu guen, harengana eta alegu eratzen diraden, areuin. Eta huerta, edin hor txigarreneo egunean etor baitxiteen aurtoaren dironi ditxera, eta deitzen duten gura bereraitaren ienaz zahariaz, bai ari ardesten huela, haren ama, erran ean Espainia deituren da ioanez, eta erran ieoten ez du nehor ire aidetan ien horrezta itzen deni. Orduan, einu, eguin ioten, haren aitaren nola nahi duen gura dailerin. Eta hartableta batzuren esaturiz riba ean, ioela, ioan ez da horren iena eta miretx eatengui. Eta ireui edin bertan, haren haua eta haren milia laar edin eta minoren laudatzen nuela iainoa. Eta irura, etor egin aldigir eta oguin gainera, eta riuzao herri bendiru orotan puria iten hitz auguia. Eta enun gituzten gui, earitzaten bere bihotzean, erraiten utela, nor aurto gaur, ianena, eta ariaunaren esuaren areuin. Orduan haren aita zahariaz bete, edin, spiritu zainduaz eta profetiza eanioela laudatu dela. Israeleo iaino iauna eren bizitatu eta eremitu baitu bere populua. Eta alatu baiterau salua menduta adarra dauit bere erbitzariaren etean. Nola minatu ian baita, bere tropoeta zaindu betiran irian dira denena hoz. Salbu ianen guinela gure eritxetari, eta guri daitzari zuten guin ezuti. Gure aite miseriordia leguienat eta oroit lin bere aldiana zainduaz. Eta gure aita Abrahami eguin erauan iuramenduaz, ehen emanen erauna beldur gabe,
gure etxan ezuetari deliuraturi gura erbitza guinean. zaindutasunetan eta ustitiatan, haren aitzinean gure milo egun guietan. Eta aria urto subiranoaren profeta deituren aiz, enioanen aiz. Iaunaren beguitartera itxinean haren bidea apainditzanat. Eta eman dionat saluamendu egutzea, haren popuruarian bekatun barkamenduaz. Gure jainoaren afetionen miseriordiosoa zeinez, bizitatu kanbaimaitu orientararaiti. Arguida guiedat ilunbean eta erioaren itzalean, iarriri daudenek gure egoinen bauezo bidera ueneagati. Eta aurtoa handitzen, eta espirituz fortigiatzenen, eta egon edin desertuetan Israeli manifestatu behargian han egunerano. Eta huerta egin egunetan, etor baitzedin ordenan abat ezaga gustoren partez tribus iarlerin mundua oro. Eta ioaiten iraden guia zributan iartea bat bedera einbere irirt. Igan edin bada, Eosep ere Galileati Nazareteo iritirio deara dauiden euitate, Beteleen deitzen denera. Zributan iar lendin Maria emastetan, emadian aunare windein baitzni horra. Eta huerta edin, ean iradela onpi baitziteen haren ertzeo eguna. האישה יולדת, מהרו. הביאו מים, הביאו בדים. מהרו, מהרו. קחו את החמור. זה יעבור בשלום, אלוהים אותנו. הביאו את אבן, מהרו, מהרו, מהרו. לאט לאט. אנא. Eta erdi edin bere seme lehen iauaz, eta bandatoztroarean ura, eta arear ean mangederreren, espaitz nahen dao lekuri ostalerin. Eta iraren omara, berean hartzain nanboetan, eunana eta gaua zo behil bere hartaldearen gainean beguiratzen ituztena. Eta iaunaren aingueru ustera beri etor euin, eta iaunaren glori arguigean han ingurun eta irura, handiz iteen. En dauiz en iuitatean, iao aiuela saluadorea. Ein baita dizt, iana. Eta aur kanen due seinale eridenen baitue, aurra, bandatoz, troatua, mangedern, eharria. Eta, bertan, ainguerureuin eguin edin armada, elestial multxo bat laudatzen utela, iainoa,
eta joitela. Joria eruguiz goretan diainoari, eta lurrean baue guiona baitara, borondate ona. Eta guerta, edin etari aingueru eruratioan iradenean, erran baitzeaten hartzainer elkarren artean goain bada, Betlehem erano, eta dau sagun eguin ian den gaua, aurrein iauna iauin erai baitrau. Eta etor, iten lehiatui, eta egiden itzaten Maria, eta Ioset, eta aurtua mangerar neharria. But Mary kept all these things and pondered them in her heart. Eta ikusi kanutenean puliak eaten, aurtoa zerranian kena. Eta enunkan, ituzten guri miretz eaten hartzaintz errandian aizten gaun gainean. Eta Maria beguiratzen ituen gaua, hau guia bere bihotzean geaiten ituela. Eta itzuliteen hartzainak loriziatzen, eta laudatzen utela iainoa enun, eta ikusiukan ituzten gaua guiz zerrandian eraen behala. Eta onbitu ian iadenean aurtuaren ioniditzeo gortzi eguna orduan deitu ian da. Haren diena Jesus nola deitu ian baitzen aingueruz, sabelean onebi edin baino lehen. אשר ציוונו לקיים את הבריתות, להביא בנים בבריתו של אברהם אבינו. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לחסד, לרחמים, לתקומה ולישועה. ויקרא שמו בישראל ישוע, כאשר ציווה אותך מלאך האלוהים.
eta onplitu ian iradenean, Mariaren puriziationeo eguna Mosesen leguearen arau ez eramaneaten, aurtoa Jerusalemera iaunari presenta lieotent. Yonim. As it is written in the law of the Lord, every male that openeth the womb shall be called holy to the Lord. Eta eman leaten trobrationea, iaunaren leguean erran, denaren araura turturela, are bat edo bibso olumbanme. Or 2 young pigeons. Yonim. Yonim Sarat. Eta unen guion bat Jerusalemen Simeon deitzeneni, eta guion gaur justo eta iainoaren beltur. Israeleo onsolationeaen beguira dagoena, eta espiritu zaindua en haren gainean. Eta denuntiatu, ian handiu inori espiritu zainduaz etzuela, eri hori ikusiren non lehen ikusezlean irist iaunarena. Ura bala, etorrerin spirituaz moituriten berak eta sartzen utela Jesus aurra bere aitaran, haren ausaz eguin leaten legue ostumaren aura. Arrorduan, arrean gura bere besoetara, eta laudarean iainoa, eta erran ean. Iauna orain txiten du eure erbitzaria, eure itzaren garaura bauez. En ikusi diene begui igezan nuagarria. Ein preparatu baitu popuru guin begu itartea itxinean. Argui gentile arguitzeoa eta Israeloige populuaren lori, Glory of thy people Israel. eta haren aita eta ama miraz elden alaz, erraiten iraden dauz. Eta benedia agitzan Simeone eta gerran, hien haren ama Mariariun eharri ialdun aurra anitzen destutionetan, eta anitzen resurretionetan Israeleen eta signotan eini neoron trastaturen baitzao. Are eurorren arima ere iraganen din, espata batea guerditen, anitz bihotz eta pensamendua. Han propeteza bat ere, Anna deitzen enipan nuelen alaba, azerren leinuoen baitzia adin handitaoa, eta bian zenarrareuin azpibotez bere bir initateaz, guerosti. Eta laurogue eta laur berteren inguru alarguna, helarietzen partitzen tenpleti barurez eta orationez zerbitzatzen nuela, iainoa gau eta egun. Gure ere bada, ordu berean, etorriri laudatzen nuen giauna, eta araz minoain erentiorearen beguia Jerusalemen geuden guie. Eta abatu utenean guia giaunaren legueren araura itzuliten Galileara, bere Nazareteo, irira. Eta urtoa handitzenen, eta espigituz fortiziatzen, eta betatzenen zapien tiaz eta eiainoaren grati, enaren gainean. Eta ibaiten iraren, haren aita, porte oroz, Jerusalemea bazo besten. Eta 12 urtetara, heldu enean, igan iteen, Jerusalemera besta ostumaren arauez. שבכל הלילות אין אנו מטבילין אפילו פעם אחת, והלילה הזה שותה פעמים. שבכל הלילות אנו אוכלין בין יושבין ובין מסובין,
Eta hartau eguna onbitu iradenean, itzultzen iradela zuen eriri Jesus aurra Jerusalemen, eta etzauin oharki Josep ez bere ama. Baina uste zura onpainian enioan, iteen egun baten bidean, eta garen bilabiltzan hain eta egun artean. Eta erideiten etzutenean, biur iteen Jerusalemera, haren bila abiltzala. מה היתרון? דור אנשי ננבה על פני הדור הזה. Eta huerta egin 3 egunen burun eriden baitzeaten ura tenplean jarriri egoela dotoren artean behatzenela, eta interrogatzen ituela. Eta espantatzen, iraden ura enuten utun guia, haren iaunaren eta arespostun gainean. Eta gura ikusi dispanta egiten, eta erran hien berean zenergati horrela eguindrau un ideaita, eta ni eiuri ide bilaguinia biltz. Orduan dioste, ergati da ene bilabaitxina biltzaten etxina oite, en neure aitaren eguiteoetan opatua behar dudalarian. Baina etzeaten adi erran erauen iza. Orduan, iautze edin euin eta etor edin Nazaretera, eta haren haen suiet, eta haren ama beguiratzen ituen, itzau guio bere bihotzean. Eta Jesus hauanatzenen sapientiaz eta handitzez, eta gratiaz iainoa baitan, eta guiona baitan. Eta Tiberio ezaren enperadoregoaren 15. datean Pontio Pilatere Iudea gobernadorenean eta Herodes Galileao tetrara eta Arnanai Filipe alaberiturea eta Taunite Omarao tetrara eta Lisania Bilineo tetrara. Eta Annas eta Raipoaz sarifiadore, subirano iadenean emaneuin iainoaren itzaioan ez Ariasen semeari desertuan. Eta etor edin Jordanaren inguru omaraguira prediatzen uela emendamendutao batismoa bekatun barkamendutan. Nola baita zibatua Esaias profetaren hitz liburun dioela desertuan, oiuz dagoenaren boza da, apain eue iaunaren bidea, planaritzaue haren bidez. Aran guia beteren da, eta mendi eta mendiza uia beheraturen da. Eta makur diraden gau uenduren dirade, eta bide ikeua planatuen. Eta ikusiren du, aragui guia iainoare saluagarria. Erraiten erauen bada, haren gani batea liten atetorten iraden gendetxe biperagazt, nora oizatu aituzte, etorteo den iari ies egiten. Eguin itzaue bada, frutu emendamenduaren dinea eta etzaiteztela az erraiten, Europaitan Abraham dugu aita badiozuet, iainoa, harria hautari ere, Abrahami aur susita aldi haue ona. Bada, ia izora ere arbor nerrora herria da beraz, arbore frutu hon eguiten ez duen guia piatzen da, eta zura egoizten. Orduan interroga eaten gendetxi oitela, erreguinen dugu beraz. Eta iardesten guela, erran ien bi arropa dituena eman bie orestuenari, eta iate hori duena. Alaber, eguin bea.
etorredin Publiano etari ere batea liteenat, eta erran ioten magistu erreguinen dugu. Eta gar erran ien deus ordenatu aioen baino gueiago esteagoela erekar, inderroga eaten gendar mese ere ioitela, eta gu erreguinen dugu. Eta diosten eor esteagoela tormenta ez iniuria eta ontenta aiteste huengaz. Eta pupulua behaigoela, eta gui bere bihotxetan pentsatzen dutela Ioanes eze agura liaten eserist. Jardetx ean Ioanese erraiten erauela, guie eguia dadi bateatzen gaituztet, berez, baina geldu da ni baino, bortitxago dena einen gapatetau, edearen latxeo espainaiz dinear bateaturen aituzte espiritu zainduaz eta zuz. Einen baia, haren ezuan, ianen baita, eta garbituren du, hau bere larraina, eta bilduren du bila bere granerega, baina lastoa, oil erreden du bin ere hiltzen ez den zuan. Da, anitz bere gauaz ere sortatzen, huela, eguan delizatzen erauan populuari. Now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized and praying, the heaven was opened, and the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. And a voice came from heaven which said, Thou art my beloved Son, in thee I am well pleased. Baina Herodestetlara, araz bepeen ditzen, enean Herodias berean epilit bere Emazteagati eta bera eguinituen gaitau eria guiagati. Erate guian aurrere bere guin gainera, ehar baitzean Ioannes presoin deguian. eta guerta edin populu guia bateatzenela. Eta Jesus bateratu rioto iztez egoela ireui baitxerinelu. Eta iautz baitzegin espiritu zaindua forma, biziletan besoa olumba baten uiznaren gainera, eta boz bat eduti eguin baitzeri bioela, ika izen eseme maitea, itan hartzen dian neure atzeguin ona. Eta Jesus berakatzen enogu eta 10 boteren inguru jaten seme Iosep eneliren seme. Eli mataten matat, leruiren meliren meri, ianaren iana, Iosepen. Ioseko matatiaren matatia gamozen amos naumen naum eziren ezinakeren. Naer maten matatiaren matatia semeiren semei Iosetoen Iudaren. Iuda Ioanaren Ioana gaizaren leza, Zorogorelen Zorobabel salatiel neriren. Neri meliren medi ardiren aldi osamen osam, elmodameren. Ioseren Iose Elieseren, Eliezer Ioramen Ioran matat leuiren. Leui, Simeon Judaren Juda, Iosepen, Diosepo, Ionam, Eliainen. Eliain melearin melea mainanen maina matataren matatanatanen natan Dauden. David Ieseren Iese Obed, Obed, Bozen Boz, Salmon Naasonen. Naason, aminalab, aramen aramesonen esron parezi udaren. Iuda Ariau, Endiau, Isa, Endisa, Agamen Arran, Jararen Jara Naoren. Naor zaruen zarura gauren lagau, balen eberen eber saleren. Sale, añanen arpasad en arpasad, semen, zen noelameen. Dame Matusalaren Matusala, enoen eno iare eniare maalaleel añanen. Añan, enoset, enset, Adam, iainoaren. Eta Jesus espiritu zainduaz betea parti edin Iordaneti eta eraman edin espiritu beraz desertuga. Eta han, tenta edin deabruaz, berroue egunez eta etzean deusian egun irauteno, baina iragan eta guero goze edin. Orduan erran, hien deabrua, baldin iainoaren semea, baiz harri uni gogui bila dadin. Eta iardetzien Iesuse ioelaz ribatua duen ez dela, ogui berez bio guiona, baina iainoaren hitz guiaz. Orduan eraman igura deabrua mendigora batetara erautsi etzon, Munduo desumaguia denbora, moment batez. Eta diotxa deabrua emanen derauat. Botere hori guia eta desumagorien glori en niri emanian iaitada, eta nahi dudanari emaiten diarroat. Ibada baldin adora, banea gire egian endituguia. Eta giardesten uela Iesuse erranien guibelerat adien egani, zaten zibatua du adoraturen du, eure iaino iauna, eta kura bera erbitxaturen du.
orduan eraman, ean Hierusalemera, eta eargean templeo pinale gainean, eta errandien baldin iainoaren semea baiz egotza eure buru hemendi beherera. Benzi batua du, bere ingurue argu eman endoraguela, iaz gire beguratzeo. Eta ezuetan eramanen autela, eure oinaz harrian behazto paesadint. Baina iardezten duela Jesus eriotzar errana du, ez du tentaturen eure iaino giauna. Buero tentatione guria abatu eta deabrua partiedin aingani denbora batetara nootz. Eta itzul edin Jesus espirituaren bertutez Galileara, eta haren fam ioan edin inguruo omara otara. There went out a fame of him through all the region round about. Eta urarien irasten han, sinagogetan gui ogoratzen utela. Etor edin bada Nazaretera, non ai ian baitzen. Eta sar edin bere ostumaren araura, sabat egunean, sinagogen eta iaini iredin iaurtzera. Eta eman euin Esaias profetaren liburu eta despegatu uenean liburu eriden gean lekua non zebatua baitzen. Iaunaren spiritua da enerainean eren bintatu bainau, paubre euan elizatzea igorri nau bihotzez hautsien sendatzea. Aptingoei larganaren eta itxuei ikustearen eubramenduaren prediatxera, eta aurtun deliuranatan geartera, eta iaunaren berte bozario otoaren prediatxera. Eta plegaturi liburu rendatu erauanean binisteari, iardin, eta snagogau guin beguia haren gainera, finatua iraden. Orduan, az ebin erraiten egungo egunean onpitua, zeitu da gauruen beharrietan. Eta gui testimoniare emaiten erauaten, eta miraz, euden haren ahoti hilkiten iraden hitz gratia zozet erraiten uten, ez da hor Josepen semea. Eta erran hien fangui, erranen brautaue onparatiole aur meriuzen da. Ea eure buru ere gaua enun baitugu eguindi handira dela, apernaunden egui itxaremen ereke eure irian. Eta dioste eguiaz diotsueken propetari bat estela go gara hori bere herrian. Baina eguiaz, erraiten drauet, anitzema alar gunen Eliasen egunetan, Israelen eruetzi, ian enean irurgote, eta ze hilabete tautz ala, non eguin baitzedin gozete handia lur guiaren gainean. Baina etari batetara ere, etnigorrigian Elias sareta Sidonia oirira baien emazte alargun bateana. Eta anitz Zora horren Israelen Eliseo profetaren denbor baina etari batre etzen gautu, ian Naaman ziago baien. Orduan, bete egiten guia azerretasunez nagon gaua, hau enuten ituztenean. Eta iaibili egotzeaten ura iritian pora eta eraman, eaten mendi gainera, gaineti behera ergotz leatenat. Baina gura han arteti iragani gioan edin. eta Iautxe dine, Kapernaumu Galileao igira, eta han irazten dituen zabatoetan. eta espantatua Euden, haren doktrinaren gainean ehen autoritatere guin ehen haren hitza. Eta ens nagon muiomak beabrusatxuaren spiritua, uenin eta kiar edin oiuzuen hui. ioela arro da ire eta gure artean Jesus Nazarenoa gurete seguitera etorri, aiz bai hauiat nor gaien aiz iainoaren zaindua. Eta meata ean, ura Iesuse, ioela, hil adieta hiliki adi horren gani, eta deabrua ura artera. Egotziri hilki edin, haren ganik eta alteri batre etzien deuin. Eta espantamendu jarredin guietan,
eta minoiraren elkarren artean ioitela eaitz da gaur autoritate ereuin eta boter ereuin manatzen baititu spiritu satxua eta gilkiten baitirare. Eta ioitzan haren fam herriaren ingulu omaraguia. And he arose out of the synagogue. Eta eainbiri, Jesus nago batiz zaredin Simonen etean eta Simonen ama aguin arreba eduitenen elgaiz, handi batez eta otoitze guiotelaren gati. Eta garen garaiti egoela meatarean, eldaitzak eta utziean, urarelaitzak eta arbertan, iainiri erbitza itzan. And immediately she arose and ministered unto them. Eta iguzuri sartxean anitza eritasun mota segigi uten gui ekarri txaten, arengana eta arrezua etari bat bederari gainera eharriri zenda itzan. Deabrua ere gilkiten iraden anitzen gani, oiuz, eudelak eta ioitela iaiz, erizt iainoaren semea, baina armea atatzen ituela retzituen ziten erraitera, en baiauitela, ura ela rizt. Eta arguitu enean ilkirioan edin leku desertu batetara, eta gendetzea haren bila abitzan, eta etorriten gura baita arano, eta baduaten gura, eta riparti esledint. Baina erran ien bere girie ere evangelizatu behar drauet, iainoaren eresun, en hartautzat igorri ian naiz. Eta predietzen uen Galilea osnago guetan. Eta guarta edin populu aura ertzenuela iainoaren itxaren enuteagati bera genezareto la bazterrean baitzegoan. Eta ikusitzan 2000 bazterrean, eudela eta etari gilkiri arranalesarea ikutzen ituzten. Eta sarturik ni etari batetara baitzu Simonena otoitzeguin lurretik, etira. Lehan apur bat guero iarriri niti irazten dituen gendetzea. Eta minatzeti ihilduen behala, erran dien Simoni erama barnagore eta lar gaitzaue uen zarea atza maitera. Orduan, iar desten duela. Simona diotxa, maristu gau guien lekaturi, ez diau deus hartu, baina ire itxera, larraturen diatzarea. Nevertheless, at thy word I will let down the net. Eta hori eguin utenean,
enzarra, eaten arraimola handi bat, eta etenen en antzarea. Eta keinu, eguin hien bere nio lagune etorriri lagun leuizten, eta etorri itenk eta bete itzaten 2000 undatzera nau. Eta hori ikusiri Simon Pierrize egotzean bere guru Jesusen belaunetara dioela, partiari enegani, ieunain guion bekatorea nauni, ean irura bate han, ean, ura, eta areuin iraren guia gartu ituzte garrain atzamaitearen gainean, alamen iauez, eta Johannes Zebedeoren seme Simonen lagun iradena ere. Orduan erran hien Simoni Jesuse ez dula beldurri, oraindan iguion atzamaie janen naiz. Eta mia lehiorrerarituztenean gui hartziri, ari, ia arreinbi, ia naizan. Eta guerta, edin ura, hiri batetan, elaun guion zoraotasunez bete bat etor baitxedin eta ikusi uenean. Iesus bere buru beguit arterainera ego txiri otoizkean, ura ioela, iauna, baldin nahi badu, hau ane haue. Eta Iesuse, esua, edaturi umui dian gura ioela nahi diat hainka hau eta bertan zoraotasuna, partiedin arengani. Eta armana, ean neori, ez lerru, baina odiotza erantzio, eure burusari fiadoreari, eta presenta ear eure hautzeagati, Mosese ordenatu duen beada testimoniagetan. Eta arazo proposa gueroago, aitzinago edatzen den, eta gendetze handia biltzen iraden enutera, eta bere eritasunetari araztzen daliteen. Baina bera, ketiratua egoen desertuetan, eta otoitz eguiten guen. Eta guerta egin egun batez, ura irazdenari, elat pariseua, eta legueo dotora baitzeuden, iarri gireine etor baitziten Galileao eta Iudeao eta Jerusalemeo gurguietari, eta iaunaren bertutean han esendatzeo. Orduan gun batzu da alueitela, oean guion bat einbaitzen paraltio, eta gabiltzan gura barnera ekarri naiz, eta haren aitzinean eharri naiz. Eta erideiten etzutenean nondi ura barnera, liroiten kendetzearen hausaz irani, eta gainera teunetari erautz, eaten oetoareuin artera Iesusen aitzinera. Eta hanferea ikusi uenean, erran hien guion barkatua izui eure bekatua. Orduan hasiten pentsatzen, zuri eta pariseua ioitela nor da blasfemioa erraiten dituen aur, nor barka ahalditzaue bekatua gianioa bera baien. Eta Iesuse, eaguturi, han pensamendua jardesten guela erran ianer pentsatzen due, uen bihotzetan. Indar errago erraitea, barkatua izuri eure bekatua alar erraitea, iaini adi eta ibiladi. Bauiuenat bada, enguionaren semea baduela, autoritate lurrean bekatun barkatzeo, hiri erraiten drauat, iaiui, adi eta eure oetua harturi abil eureketert. Eta bertan iaiuirea daitzinean. Eta altatu, uenean bera etxan oitua gioan edin bere etert glorifiatzen guela, iainoa, eta idura bat eraritxan guia,
eta glorifiatzen uten iainoa, eta bete eriten beldurtasunez erraiten utela segur ikusi ditugu egun nehor ustere txituen hau. Eta gaua, hain burun hilki erin eta ikusean Publiano leui deitzenen bat, beharelekuan iarriri eta erranien arreit niri. And he said unto him, Follow me. Eta ura daua gui altziri giaibigedin eta iarreiui gian han. Eta eguin manuet, handi bat leui bereetean, eta en Publiano ezo, eta bere euin mainean iarriri euden ezo onpainia handi bat. Eta retari zriba, eta pariseu, iaren murmuratzen utenaren disipuluen ontraioitela, ergati Publiano euin eta gende bitze gaitota euen iaten eta edaten dugue, eta iarresten guela Jesuse, erranien oso diraren ez duten ediuren beharri, baina naizuri dauden. Ez naiz etorri uston deitzera, baina bekator emendamendutara. Eta erran dioten ergati Johanesen disipulu barurre egiten dute, maiz. Eta otoetxe egiten alaber Pariseuen ere baia iriaten eta edaten dute. Eta erran, hien barurrerai ahalditzaue, ezondua enganbera ogendea, ezondua euin deno. Baina etorri den dirade eguna, ere oiden baitza ezondua. Orduan, barurre guinen dutegunetan, guero onbaratiole bat ere erran hien nehor ez dago erate guiten abildamendu berri baten pedaua. Abildamendu har bati espere berria etenendu. Eta harrareuin ez da aordatzen berriti den pedaua. Eta nehor ez du earten matxar no berria agui arretan espere matxar no berria atituren ditu aguia eta bera izuriren da. Eta aguia galduren dirare. Baina matzarno berria agui berrietan earteo da, eta bia beguiratzen dirare. Eta ez da nehor aharreti edaten dueni bertan berriti nahi duenei, ehen erraiten du aharra hobeda. Guerta erin bada, sabat egun bigarren lehenean, ura iragaiten baitzen ereinetan gaindi eta burua idoiten ari baitxiraden haren disipulua, eta iaten ezuez bituri. Eta pariseuetari batzuk erran, hien ergati eguiten dugu sabatuan geguin zori ireztena. Orduan iardesten guea Iesuse derran, hien ez due aurrere, iraurri ere guinuen hauide gorzetuenean bera, eta are euin iradena. Nola sartu, ian en iainoaren getean, eta tropositioneo ouia hartu ituen, eta ian ituen, eta eman hien, areuin iraden ere, edari iatea, sariziadorn baien zori estelari. Guero erraiten erauen guionaren semea, iabeda sabatoaren ere. Eta huertak erin bere sabatu, batez, ere gura zarbaitzedintz nagoara, eta irazten baitzuen, eta han guion bat eta haren esunagen ehar. Eta gogoatzen duten gure zuib eta pariseu, ea sabakoan senda lehauen ez, hausatione eriden lehatenat haren ontoa. Baina bai hau izuian, han pensamendua eta diotza guion esue arraguenari. Iaini, adi eta agouti artean, eta gura iauiri egon gedinuti. Erranien bada, Iesuse interrogatuen aituztet, haua batez sabatuetan, gui eguitea da zori, ala gaizui eguitea, persona baten enparatzea, ala galtzea. Eta etara guietara, inguru behaturi diotza guionak igerea, eure esua eta arreguinean, ala eta zenda, erin haren esua berea behain. Eta bete eriteen erauimenduz eta elkarreuin minio iraden erlei dioten Jesusi. Eta huerta edin egunetan dioan baitzerin mendira otoitze guitera, eta gau guia han iragan ean iainoari otoitze guiten erauala. Eta arguituen ean dei itzan bere disipurua eta etari, hauta aritzan amabiain apostolu ere, dei baitzitzan. Simon Piarriz ere eitu uena eta Andriuarena naea jauez eta Ioanes Peitpe eta Bartolomeo.
Bartholomew. Mateu eta Tomasi hauez Alpeoren semea eta Simon Zelotes deitzen dena. And Thomas. James, the son of Alphaeus. And Simon called Zelotes. Iudas iaue senanaia eta Iudas Isariot traidore ere, ian ena. And Judas Iscariot, which also was the traitor. Eta jautsiri euigo eldidin lekupano batetan be disipuru sonpaniar euin eta populu, mulo handireuin iudea guiti eta Jerusalemeti, eta tro eta Sidongo itxez bastarreti ein etorri baitzira dengura enun leatenat, eta bereritasun eta izendaliteenat. Eta espiritu satxuz tormentatzen iradena eta sendagiteen. Eta populu guia ura unui naiz abilian en bertute arengani ilkiten gen eta sendatzen ituen guia. Orduan, bere beguia disipuluetarat altaturi gerraiten guen doatxua ete, paurreren guen baita, iainoaren grezun. Doatxu arete orain guze, areteno eren azeren baitzarete, doatxu arete orain nigarre zaudeteno eren irri eguinen baitue. Doatzu ianen arete guion gaitzetziren aituztenean, eta iraizean, eta iniuriaturen aituztenean, eta hauen diena gaito behala, iraitziren dutenean guionaren semearen hausaz. Aleguera albeitzin teizte egun hartan, Eta gozarioz iauz, en unuen zaria handi da gerutaneen alaber egiten erauen propoeteran gaite. baina maleditioneue, abratxobe emadueguen onsolationea. Maleditioneue betea aretenoen goze ianen arete, maleditioneue gorain irriz gaudetenoen hauen, eta nik arreguinen due. Woe unto you that laugh now, for ye shall mourn and weep. Maleditioneue guion erranen aituztenean, en molde berean, eguiten erauen profeta falsueka nait. Baina ue diotzuetan nuen honetz, itzaue uen netza, guire guieue gaitzesten aituztene. Benedia itzaue ue maradiatzen aituztena, eta otoetze guiue oldartzen aizuiuen agati. Eta matela batean, ioiten aunari para ie berea ere, eta eure mantoa edeuiten dauanari, ia ere estie bala debeta. Esatzen haun guiari, eta eurea edeuiten drauanari, ez audiola haren esa. Eta nola nahi baitue, eguindi hauen guion nuerere guieue, be. Baldina honesten baditue, ue honesten aituztena, errezuer dueue, bitze gaitotaoe ere bere honeslea honesten dituzte. Eta baldin gui, bala guieue, uen guie ere zuerdu ueue, bitze gaitotaoe ere uea, bera, eguiten dut. Eta baldin presta badieue rendaturen drauela. Esperana duene errezuer dueue, bitze gaitotaoe, ere bitze gaitotaoe, prestatzen draue, ordainarre bideatenat. Bada, honetz itzaueuen etxa, eta gurieue, eta pesta, ehaue deus handiz perana gabe, eta guen saria ianen da, handi eta ianen arete, subiranoaren zenbe enura berino da ingatetara, eta gaitoetara. Areten beraz miseriordio zuen, aita ere miseriordioso den behala.
este hauela iudia eta etzarete iudiaturen, este hauela onena eta etzarete ondenaturen barka, eue eta barkaturen aihue. Emauer eta emanen aihue neurriona galkatua, eta iguitua eta mugurrudoanak emanen aihue guen golkoraen neurtzen duen neurri beraz, neurturen aihue gue ere galdiz. Alaber erraiten erauen onpatione bat posible da itxua, uida ahaldean ez dira, bia obirar eroriren. Ez da disipulua bere magistuaren gaineu, baina nor ere egianen baita disipulu, perfetianen da magistu behala. Eta ergati dauza eurean airen beguio fitxa eta eure beguio kapirioari, ez atzao, ohartzen. Edo nola alderraue eurean airian altzinea gidogu idea dangire beguian den fitxak eurrorrerire beguian den gapirioa ikusten ez duanean, horit, idoa leheni gapirioar eure beguiti eta orduan ikusiren du idoiden eurean airen beguio fitxa. Segur, ez da arbore, ona, frutu gaitoa eguiten duena, ez, eta arbore gaitoa, frutu ona eguiten duena. En arbore guia frututik egutzen dareen elorrietari, ez dute biltzen ziori, ez eta saparretari mendematzen maatxi. For of thorns men do not gather figs, nor of a bramble bush gather they grapes. Gurion ona, bere bihotzeo tesauroneti, iroiten du gaua, ona, eta guion gaitoa, bere bihotzeo tesaur gaitoti, idoiten du gaua, gaitoa, en bihotzeo abundantiatiaren haua minoa. Baina errati deitzen haue, jauna, eta ez eguiten ni erraiten ditudana. Ene gana, etorten den guia, eta ene hitza eruten eta eguiten dituena, erautxiren, drauet, nor irudiden. Irudidurete bat ediziatzen duen guiona inaizurtu eta barnai egui baitu eta jarri fundamenta arroa baten gainean eta sobernet horri fluioa erearri. Gandraua eteari eta hain iguitu duen arroa, gainean fundatuaen. Baina nunkan dituena eta ez eguin irudidu fundament gabe, bere etea lor gainean ediziatu duen guiona eni erearri, baitzaua ziuioa eta bertan erori. Ian da, eta etearen deseguitea, handi ian da. Eta abatu ituenean bere gitz guia, populua anuela, saredin apernaumen. Eta entener baten erbitzaria eririanez, hiltzera, oian einbaitzuen guiz maite. Eta har enunduenean, Iesuzez, igor itzan, arengana irudun anianoa otoiztez, haula etorriri da lehan haren erbitzaria. Eta etorri iradenean Jesusana otoitze guioten afetionatui, ioitela endignela neorrura aitorlien. En maite digioiten gure nationea, eta sinagoga bat arediziatu dirau. Jesus bara, ioan erin, euin, baina jaretiti dorrun handi etzela enterera gigor izan adizuidea, haren gana iotzalari hauna ezadila nekaeen ez naudi nererene atarbe, pean saradin. Alaotz, neure buru ere, ez dia diner estimatu gideganak etorteo baina erraritza, eta sendatuen baita, ene mutila. Eni nau bereren meneo, guion ditudalari neure meneo gendarmesa. Eta uni erraiten diaro atoa eta badioa eta bereari, ator eta etorten du eta neure erbitzariari, egui aurre eta eguiten di. Eta gaua, hauen uni, Iesuse miretzean, araz, eta itzuriri erran, ieon berari arreien onpaniari erraiten drauet. Israelen ere, ez dudala hain fedean diri eriden. Eta ikorri ian iraden etera, itzuli iradenean eriden. Eaten erbitxari egi iana sendori.
Eta huerta gerin biharamurean Iesus joaiten baitzen nahin deitzenen dirira, eta joaiten iraren areuin haren disipuluetari guiso eta gendetze handia. Eta irio portaleari hurbildu on behala beramaiten duten hil bat bere ama alargunaren seme bakoitza eta iriti onpania handiaen areuin. Eta alargunura ikusi huenean, iauna onpasione ean haren gainean eta erran ion ez dagoen alan igarri. Eta urbilduri unu idean guten eta erran, ean guion Gazteek iri diosat, iaili adi. And he said, Young man, I say unto thee, arise. Eta iar, erin giliana, eta az, erin minatzen, eta eman ion gura bere amari. Eta aritzan guia beldur bate, eta georiziatzen uten iainoa erraiten utela segur propeta gandi bat iaiui, ian da gure artean, eta segur iainoa bizitatu du, bere populua. Eta io, ean arazo famaune iudea guia eta ingurruo omara guia. Eta onta gietxoten Ioannesi bere disipulue gaua, hau guia. Eta deituri bere disipuluetari biga Ioannese igor gitxan, Iesus ana ioela, aiz etorteoren ura, ala bere baten beguira gaude. Eta etorriri arengana guione gerran, eaten Ioannes, Bartista igorri guiaiti iregana dioela aiz etorteo, ena ala bere baten beguira gaude. Eta ordu berean, anitz zenda ean eritasunetari eta taguetari eta azpitu gaituetari eta anitz hitxuri ikustea eman hien. אני רואה אותך. אני רואה את כולם. אני הולך במקומי. Goero, iardesten guela, Iesuse, errandien Ioan nionta, ietxoe, Ioannesi ikusi eta enun dituen gauren itxu ikustea dutela ebitzen maingu dira dela ebilten zora dira dela hautzen gor dutela enuten hila dira dela resusitatzen paubre aila evangelioa prediatzen eta doatxu da sandalizaturen estenanitan. Eta partitu iradenean Ioannesen mandataria az euin Ioannesez popuruari erraiten eren ikustea. Ilkian arete desertura, anabera, aieaz erabilten den baten. Baina eren ikustera, ilki ian arete guion abilamendu preiosoz bestitu baten un abilamendu preiosoetan eta delioetan diradena regun palaioetan diade. Baina eren ikustea, ilkian arete profeta baten badiotxuet eta profeta bainoagoaren. Aur darinez zibatua baita. Unni igorten diat neure mandataria gire beguitzartea itxinean, ene gire bidea apainduren baitu. Ire gaitxinean, enerraiten darauet emastetaria diraden artean estela profetari bat rerioanez, Batista baino handiagori badari ere iainoaren gresunipin dena urea, baino handiago da. Orduan, popul guia horien uni eta Publiano justiziak eaten iainoa bateatu iani, Ioannesen baptismoaz. Baina Pariseu eta legueo dotor adenani bateatu etziraren iainoaren onseilua, argua, eten bere burunonta. Orduan erran, ean diauna, noreuin bada, onparaturen ditut enerazione, unetau guiona. Eta ere diruditute, merkatuan, earriri dauden, eta bata bereari oiuzagozan aurtua behala odirade ein baitioite, irura soinu eguin drauegu, eta etxarete danatu ereziz, antatu drauegu. Eta ez due, nigarri eguin, etorri da Ioannes Baptista ouigi iaten ez duela, ez maatxar nori edaten, eta dioe deabrua du.
etorri da Guionaren semea, iaten eta edaten duela, eta dio egun Guion gormanta eta ordia, eta Publianon, eta bitze gaitotauen adizuidea. Baina justiziatu ian da sapienti bere auro guiz, eta otoitze guin ieon Pariseu batek areuin giandrean, eta sarduri Pariseuaren, etean ia redin mainean. And he went into the Pharisee's house and sat down to meat. Eta unirian emazten hitze gaitotauen bate jauin duenean, enura Pariseuaren etean, mainean giarria, ela ekarrean baitabat nguentu. Brought an alabaster box of ointment. Eta guibeleti, haren oinetara egoela, aserin nigarrez egoela, haren goin nigar briz, arregatzen eta iuatzen, erauzan bere burua adatxaz, eta pote guiten erauen, haren oinege eta unguentuz unguentztatzen dituen. Orduan, hori ikusiriura gomitatu guen Pariseua, erran ean bere baitan ioela. Une baldin propu eta baliz balauiu esegur, nor eta nolagoa den gaur uluitzen duen emaztearen bihitzera itotagoa da. Eta iardesten kuela, Iesuse erran, ien Simon badia terbait, iri erraite hori eta gardio magistru erra. Hartzedun bate, itin bi gordun bat ainor borz, egun dinero, eta berea berrogue, eta amaz, era erez ganez, non dipaga, uitzarien bie altari bada, erra ineura, baiteago, ukanen du. Eta iardesten, duela, Simone erran, ean uste diaten gueiago izatu ian gauna, eta ahar erran ieon bidezuri idugeatu du. Eta emaztea ganatzeri itzuliri, erran dien Simoni badauza emazte aurrire eretean sartu gian nau, bri ene goinetara. Ez du eman, baina unegene oina nigar briz, arreratu iti eta bere burua datzaz, iguatu. Got bat niri ez da eman, baina aur sartu nahienaz. Guerosti ez du ene oine pote guiteti guelditu. Orioz, ene buru ez du untatu, baina unen guentuz untatu iti ene oina. Alaotxe erraiten draua barkatu aizala, bere bekatu ganitza en aguitzone txirieta gutiago barkatzen, ona gutiago honesten di. But to whom little is forgiven, the same loveth little. Uero emazteari erran hien barkatua izuin eure bekatua. Eta gaz, iteen elkarreuin mainean giarriri eudena bere artean, erraiten, nor da gaur bekatua ere barkatzen baititu. Baina emazteari, errandien eure fedea saluatu gaugoa, bau ereui. בני העולם הזה ערומים. איש אחד שלח את עבדו אל השוק לקנות לו לחם. קרבו והקשיבו. בן האדם יעשה כן גם להם, אחרי אשר לקח את הסוס וירכב עליו. שמעו לדבריו. Eta guero, guerta, edin gura joaiten baitzen iriz, hiri eta burguz. Burgu prediatzen, eta teuan gelizatzen luela, ia inoaren lezun, eta amabia iaden areuin. Eta emazte bazuk, araz, espiritu gaitoetarik eta eritasunetari sendatua Maria deitzenen Magdalena inarranik azpide abru hilki hien baitzianen. Eta Joanna Herodesen prouradore guz deitzenenaren emaztea eta Susanna, eta bereria anitz bere honetari ura, aiutatzen uteni. Eta nola gendetze handia biltzen baitzen, eta hiri guietari anitz harengana joaiten erran, ean onparationez. Hilki edin ereile bat bere, aiaren ereitera, eta gereitean parte bat eror edin bide bazterrera, eta aurizuikian en eta eruo horik iretz eatengura. Eta bere parte bat eror edin harri gainera, eta sorturia edinaren espaitzuen eta zuni. Eta bere parte bat eror edin elorri artera, eta garebin batean sorturi elorri ito eatenura. Eta berea eror edin lurronera, eta sorturi eguin, ean, frutu egunetan, han bat, haun erraitean, oiruz, egoen enuteo beharri duena, enun bea.
eta interrogatzen uten bere disipuru gerraiten utela erien onparation eura. Eta har erran ienue, eman, hainue iainoaren sumau misterion, eagutzea, baina bere onparation ez dauz satelari ikus ezteaten, eta danutelari adi ezteaten. Aur da bada onparationea, aia da, iainoen hitza. The seed is the word of God. Eta bide bazterreoa dirade enuten dutena, guero etorten da, deabrua eta kenendu gizaan bihotzeti sinetxiri saluar estitent. Eta harri gainea dirade enundutenean bozari oreuin ere ebitzen dutena, hitza baina hau derrori ez dute hau denboratautz sinesten dut, eta tentationeo denbor retiratzen dirade. Eta elorri artera erori dena hau dirade enundutena, baina partitu eta ansiz eta garrastazuntz, eta bitzeune eta hau golutatz, itotzen diader eta ez dut fruturi ekarten. Baina lurronera erori dena, hau dirade bihotzon estean, eta honean gitzen una edu iten dutena, eta frutu patien diatan ekarten dutena. Eta nehor arguia biztu duenean, ez du ura ni batez estaltzen edo oe azpia geharten, baina handeler gainean geharten du sartzen diraden arguia ikusteatent. Ehen ez da zereturia huerturen ezteni, ez estalirira guturen eta arguira etorriren ezteni. Ikusaue bada, no bainuten duenen, nor ere baitu, ari emanen hau, eta nor ere ez baitu duela uste duena ere edeuiren hau, ari. Orduan, etorriten arengana, haren ama eta haren anaia, eta gendetzearen ausaz, egin erz euidizion. Eta delara, euin arraiten erabatela ire ama eta gire anaia lekorean diaudegi ikusi naiz. Baina argi ardesten nuela, erran ienene ama eta ene anae diradegiainoaren hitza enuten eta eguiten dutena. Eta huerta egin egun batez ura zarbaitze dinien, eta haren disipulua eta erran igen iragan gaiten laren bere alderak eta parti iten. Eta nian, egiroaiten ia dela loa har ean eta iautzedin, haiezo tormenta bat laira, eta brez betatzen iraden eta perilutun. Orduan gurinduri iratzar eaten dura joitela, magistru galdu buioa eta iratzarririmea eta itzakaia, eta braren tempest eta esaiteen eta zortzago handiare eguinen. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water. And they ceased, and there was a calm. Eta erran dien nonda, uen zerea, egituri eudela miretz, eaten ioitela elkarren artean. Baina nor da, aurraia eta Abraham manatzen baititu, eta obeditzen baitute. For he commandeth even the winds and the water, and they obey him. Buero tira eaten galaren oen omarartein baita Galilearen aurkaz aurk. Da ari lurrera gilki eta bat zeuin iri harta guion denbora luez gueroz, deabrua, uen bat eta abilamenduz, et mestitzen eta etetan etzen egoiten, baina atunuetan. Eta har ikusi uenean, Iesus eagoraz egoela egotz ean bere buru, haren aitzinera, eta oen gui erran ean erda ire eta ene artean Iesus jaino subiranoaren zene otoitza eguiten darau bat,
ez zela tormenta. Gen manatzen duen spiritu satxua guionagani, ilkide dineen denbora luez edui, uen urag eta esteaturi adenaz eta epoez beguiratzen den, baina estea hilua atituri eramaiten den deabruaz desertuetara. Orduan dinterroba, ean gura, Jesus egioela, nola du, hien eta har errandean legione enanitz deabru sartu, iaden ura baitan. Eta otoitze guiten erauaten, ez zitzan mana ats mora ioaitera. Eta enan, bordalde handi bat alaen imendian, eta otoitze guiten erauaten permetzilien, eta sartzera, eta permetien. Ikiri bada deabrua, guinagani sariteen bordetara eta gordaldea oldaredin gaineti bera, laira eta itxoedin. Eta berdain ikusi utenean erreguinian enies eguin eaten, eta partiturionta eaten girian eta anpoetan. Orduan gendea gilki egiten eguindian enanen ikustera, eta etorriten Jesusana, eta eriden eaten guiona inetari, deabrua hilki ian baitzira den bestitua, eta enatua iarriri egoela Jesusen oinetara, eta egiten. Eta onta hien ikusi kanuten ere, nola zentaturianen demoniatu iana. Orduan otoitze guindiaten gadaren on aldiri inguru gendetze guia, partiledin, eta ariren irura gandi hartu ituen, eta ura nira sarturi itzuledin. Eta otoitze guin gurion, areñaganik ilki ia baitzira den deabrua, are guin lin, baina Jesuse igorrean joela, itzula dire ureretera, eta gonta, ea ingaua, handiak eguin drauzuin iainoa joan. Edin bada, hiri guiti prediatzen, ituela, Jesuse ere guin eauzan gaua guia. And he went his way, and published throughout the whole city how great things Jesus had done unto him. Eta guerta, edin itzuri, enean Jesus rebi baitzean gendetzearen guia, haren beguira eude. Orduan, etor edin jairuz deitzen en guion bat, eta uraren sinagoga principal, eta egotzi uenean bere guru, Jesusen oinetara otoitzeguin iaun sarlerinaren etera. Ehen alaba bakoitz batuen 12 bertaren ingurugoa, eta ura horian hiltzera, eta ioaitean gendetzea ertzen uen. Eta 12 bertez, guerosti odola baratzen, etxagon eta medioetan bere sustantia guia despendatu goen eta batez ere ein sendatu ian emazte bate. Urbilduri gui beleti unuian, haren arropa Espainia eta bertan gueldi edin, haren odoi arietzea. Orduan dio, Jesusen nor da, ni unui nauena, eta gui bukatzen utenaren gainean erran, ean biarrize, eta areguin iraden maristu gendetz, ertzen eta aurizuiten haute, eta dio, nor da ni unui nauena. Baina Jesuse dio, norbaite unui nau, eagutu dut bertute, eneirani hilki irian dela. Emazte ura bada, ikus sirien etxaula estaligian etorre dinikara abilala, eta bere buru haren aitzinera egotziri delararien populu, guiaren aitzinean hausaz ura unui uen, eta nola sendatu gianen bertan. Eta arrerranien ala, haun biozon, eue fedea sendatu haugoa, hau ereuin. Orain gura binoelar etorre dinen baitz nago gau principalaren etikari otxala, hilian du ireala, esteala, fatira magistua. Baina Jesuse enuni iardetxien nesataren aitia esaiela beldur sinetx ea solamente taura sendaturen baita. Eta aretera sartzurietzean nehor sartzera utzitiarriz, eta iauez, eta ioanez, eta nesataren aita, eta amabaien. Eta nigarre zeuden guiak eta lamentatzen duten baina. Arrerran, ean ez dagoela nigarri ez dagi baina lodatza. Eta trufatzen iraden araz hilela jaoinez. Eta arguia anpora ilaitziri eta haren ezua, harturi oiu, eguin ean dioela, nesatria imiladi.
Eta itzun dedinaren spiritua, eta iaini edin bertan, eta mana ean ema leuini atera. Eta espanta iteen garen aita baina armana itzalne hori ez lerroten eguinian dena. Guero deituri elkarreuin bere 12 disipulua eman nien botere eta autoritate deabruguin gainean eta eritasun sendatzeo. Eta igor itzan iainoaren resumaren prediatzera eta erin sendatzera. Eta gerra nien esteaguela Deus eraman bideotzt. Ez beri, ez maletari, ez oguiri, ez tiruri eta ez duela bigarropa. Eta indere, etetan sarturen baitxaretean haudete, eta handi hilki albaitxin deste. Eta norrere, rebituren espaitzaituztek ilkiri hiri hartari uen, oin eta oerra hautsa ere iarroz, ehaue testimoniagetan, han onta. Ebala, ilkiri joaiten giraren burgu evangelizatzen eta sendatzen gutela leku guietan. Eta enun gitxan erodestetrara arreguiten ituen gau aguia, eta dudatzen ueneren batxu erraiten baitxut enioanez hiletari resusitatuela. Eta batxu Elias aguertuela eta ber enbeit lehenago profetari resusitatuela. Orduan dio. Erodese gioan mesinik buru ere bidraba, nor da bada. Aurre inez nik baitan usuit unela gaua, eta gura ikusi nahi zaria. Eta itzulire apostolu onta jetzoten, Jesus eguin dituzten gau agula orduan, erartu diretira, edin Jesus apart Betesaida deitzen den irio leku desertu batetara. Eta gendetzea, hori, iauini, iarrigui, aizan eta reeritu, ituenean minatzen hain iainoaren ezuz, eta sendatu behar dena, sendatzen dituen. קבלו אותה ילדיי, ויתנו ידם בעבודת השדה. ירד הנטל. Eta eguna az erin beratzen, eta hurbilduri 12 erran dioten. Egongit gendetze joanik inguru gurgutara, eta parropioetara getiralditeen eta eriren deaten iateo behen hemen leku besertuan daitu. Baina gerran ien ue iatera eta gerran geaten estitiagu borsogui eta bi arrain baina gueiago baldin gu ioanik populu gunen guiaren eros espadeagu giateo. En bairaden gorz, bila guionetaran ordua dioste bere disipulue eriarerai itzauen maindaraz, berrogue eta marn. Eta alare guineaten eta jariten guia. Orduan Arturibo soguiar eta bi arraina erurak bea egoela, Benedia itxan ereta hauts itxan eta emanietxen disipulue populuaren aitxinean earlitzaten.
Ian eaten badagui, eta resasia iteen eta goititu ian diade, soberatu ian gazten atietari, 12 sasoitara. And there was taken up of fragments that remained to them 12 baskets. Eta huerta edin uraga partotu etxeguiten egoela disipurua, areuin baitxiraden eta interroga baitxitzan erioela ni nor nahiela dioite gende. Eta iardesten utela erran eaten Joanes Baptista eta ber Elias eta ber enenbeit profeta lehenagoetari resusitatu ian dela. Eta erranien eta gue nor nahiela ni diogue iardesten uela Simon Biarrize erran ean eristiainoarena. Orduan gar meatatzen ituelari manaritzan neori aur gezlerroten. Joela beharra guionaren semea anitz sufridean etare proba dadin, anianoz eta sariziadore principals eta zribez eta hildadin, eta ereneo egunean resusitalarin. Guero erraiten eragoinguie baldin nehor, hor, ene ondoan, etorri nahi badar renuntia bea bere buruaz, eta arbea bere erutzea egun oroz, eta berrait niri. En norere nahi kanen baitu saluatu bere bilar alduren dugura, baina norere kalduren baitu bere bilaene hausaz saluaturen dugura. Ehen erprobetu du, guiona baldin mundu guiagira bazpadea, eta bere buru destruidean, eta galdarin. En norrere ahalue ianen baitaniaz eta eneritz araz, ahalue ianen da guionaren semea datu horrenean, bere maiestatean eta aitarenean eta ingueru zainduenean. Eta erraiten drauet eguiaz badiade hemen presen irade notari batzu gerioa dastaturen ez duteni iainoaren esun ikuste haueteno. Eta huerta egin gitxauaz. Uerosti guazi hortxe egunen burungar baitxitzan Pierriz eta Joanes eta iauez eta izan baitxeri mendibatetara otoitxe guitega. Eta otoitze guiten egoela, haren beguitarteo form, muta, edin eta haren abildamendu aurit, eta mista behain arguit. Eta un biguion minio iraren areuin ein baitziraren Moses eta Elias. Hau aguerturik gari areurin erraiten dut, har Jerusalenen onpitze hoben zina. Eta Pierriz, eta areuin iraden logalez argatua, eta iratzartu iradenean ikus geaten. Haren maiestatea eta areuin geuden biguiona. Eta huerta edin, partitu iradenean, haren gani, Pierriz egerran baitzien Iesusi, magistu ondugu hemen gaen eguin ditzagun bada girur tabernale bat, eta bat Mosesen eta bat Eliasen etzau iala erminoen. Eta argaua hau gerraiten, ituela eguin edin ode bat eta estalitzan, eta igiteen odean sartzen iradenean. Orduan mozat eguin edin odeeti joela, aur da, enezenen aitea unibea hau izuiote. Eta moz ura eguitenela iden edin, Iesus bera eta iriliegon iteen eta egunetan etzioten, ne hori deus erran ikusi ituzen gauetari. Eta huerta, erin ondo egunean, hemen diti, iautxi irarenean, gendetze handi baten ondula, iki baitzebio nahi. Eta hon onpainia gurion bat, oiuzdia gerinioela. Mariztu otoitze guiten drauak beak, ene semeagant, enaurbera baien gestiat. Eta uspiritua hartzen di eta bertan, eagoraz, iarten du. Eta atiatzen diaguna dariola, eta unerani neuez partitzen du aurra usten duela. Eta otoitze guin diraueat, ire disikulue egotzleaten gura hanpora, baina ine guindi.
eta iardezten duela Jesus dio nation egin dedula eta gaito noiz rano finian ueguinianen naiz eta zu portzaturen aituzet ekarrauna eure semea. Eta oraino hurbiltzen ela hauts ean gura deabrua eta atia eta meata arean Jesus espiritu satsua eta zena ean aurra eta rendaien bere aitari. And Jesus rebuked the unclean spirit and healed the child and delivered him again to his father. Eta espanta iten guiari ainoaren bertute guizo, handiaren gainean eta guia miaulu zeudela eguiten dituen gaua guin gainean erran ian bere disipulue. But while they wondered everyone at all the things which Jesus did, he said unto his disciples, Eargitzaue, ue, hitz hau guen beharrietan den ianen da guionaren semea liuraturen baita guion ezuetara. Baina eitza aur ez zuten aditzen, eta etari estaliaen ala, non espaitzut lura senditzen, eta beldurira denaren interrogatzera agitzuneaz. Guero sarriteen elkarreuin disputn ea etarirein handiena. Eta egia zuze, han bihotzeo pensamendua ikusi guenean, aurto bat harturia ean bere aldean. Eta errandien norrere enituren baitu gaurto aurrene ienean ni ere ebitzen nau, eta norrere ni ere ebituren bainau ni igorri nauena ebitzen du. En nor baita itiena guen guion artean gura agianen da handi. Eta jardesten uela, Ioanese erran ean maristu. Ikusiria norbeit iregienean deabrua, anporare goizten itueni eta debetatu diaguraren espaitarrai gureuin iri. Orduan, erran hien Jesus este hauela debeta egin gure ontra, estena gure aldera. Eta huerta erin, haren goiti altatzeo eguna ontitzen iradenean orduan, uen baitzean, bere deguitartea gogo eguini Jerusalemera joaitera. Eta igoritzan mandataria bere aitzinean, eta joan izarriteen, Samaritanon burgu batetan ostatua pailieotent. Baina etzeaten behedi eren haren beguitartea baitzen Jerusalem-eratioiten enarena. Eta hori ikusiri haren disipuru, Iauese eta Ioannese, erraneaten jauna nahi du derragun zua jautzadin eruti eta deseguin ditzan Eliase ere eguinuen behala. Baina itzuliki Jesu semea taritzan erioela, ez da oiue espirituta oareten. En guionaren semea ez da etorri guion bingaltzera, baina salduatzea eta joan iten bere burgu batetara. and they went to another village. Guero huerta edin bideaz joaiten ia dela, erran baitxien, norbeite iauna iarrei biren atxain oratere Ioanen baitaiz. Eta Jesuse gerranion aeri, uroa iti eta hiru hori, oatzea, baina guionaren semea, ez dinon bere guru pausadean, baina errandien bere bat jarrit, niri eta har erran, ean giauna, permetti iala, behin joan dadin neure aitaren ohorstera. Eta erran hien Jesusen zitza ila bere gilin ohorstera.
bainari gabil eta denuntia ea iainoalen esun. Orduan erran, ean bere bate ere, iauna jarreibiren natzairi baina, ternetkia da, behin eteoetari onkit jartea dan. Eta erran iedi ezuse, ez du nehor bere resua goldean geharten eta guibelerat gehatzen dueni propio dene iriainoaren resu mautxat. Gaua hauen ondoan ordena itzan, iauna bere irurogue, eta amarreren eta igorritzan, biro bere beguitartea itzinean bera, etorteo, hiri eta leku guietara. Eta erraiten erauen luz antira, baina languile guti otoitze guioe bada, usta giabeari irion ditzan languilea bete usta. Oazte unni igorten gaituztet, ue bildotxa gautxon artera behala. Estramauela desmusari ez maretari ez zapatari eta neorbidean este hauela saluta. Ein ere, etetan sarturen baitzarete leheni, erraue bauea dela, ete eunetan. Eta baldin amau eso semeri bate bada, pausaturen da, uen bauea haren gainean espere uetara itzuriren da. Eta ete hartan berean haudete iaten eta edaten duela aitzinera, emanen aiueneti, en languila bere sariaren dinera. Etxaitestela iragan eteti etera. Baina ein ere iritan sarturen baitzarete, eta de ebituren baitzaituzte gian haue aitzinera earten aizulbenetari. Eta sendaitzaue hartan diraten eria, eta erreue gurbildu da, uetara iainoaren rezun. Baina ein ere iritan sarturen baitzarete, eta ez baitzaituzte rebituren ilkiri, hango arriuetara errau. Uen iriti lotu aiun gerrautzar ere iarrosten dugu guen kontraguiagati ere aur iauiue. Engurbildu dela guetara iainoaren rezun. Baina badiozuet, en Sodomaua egun hartan, hiri ura baino emeuiago tratatua ianen dira dela. Maleditione hiri olazin maleditione hiri betzaira, en baldin, tren, eta Sidonen eguin dian balira degue baita eguin ian diraden bertutea, aspaldi aureuin eta hauzeuin diarriri emendatu irateuen. Alautz eta Sidon emeuiago tratatua ianen dira deiu dioan den ezue. Etari, apernaun erurano altatu ian nahiena izarnurano beheraturen aiz. Ue enuten gaituztena, ni enuten nau, eta ue iraizten gaituztena, ni iraizten nau eta ni iraizten nauena, ni igorri nauena iraizten du. Eta itzuri ian dirade girurugue eta amarra bozariore guindioitela, jauna deabrua ere zuriet eguiten iaizuigu ire gienean. Eta erran, hien ikusten nuen satan istmista behala eruti gerozten. Barrauek botere, sugun eta sortean gainean ebiltero, eta etxaren puizan aguiaren gainean eta deus estrague galteri eguinen. Ordea, araz, etxaitestela aleguera eren spiritua zuiete guiten aizuiluen baina, aitxiti alegoera, aitestek eren uenien asribatua baitira de erutan. Ordu, hartan berean alegoera egin iesu spirituz eta erran ean ait, eruo eta lurreo iaun ezuerra enatzen drauziateren estali baita uste, gaua, hau uur eta aditue eta manifestatu baitrauste aurri pieba, aiteren, ala arian baita iretla errona. Orduan disipuluetara titzuriri iderran, ean gaua guian iri neure aita zeman aizuit, eta neor ez daurik norden semeait baien eta norden aita semea, baien eta nori ere semea, manifestatu nahi bukanen baita hua. Eta disipuluetara titzuriri apart erran niendoa zudirade, uen dauzuiuen gaua dauzuiten beguia, en erraiten drauet aritz propeta eta regue desiratu kandutela ue ikusten dituen gaun ikustera, eta ezbaitituzte ikusire eta renuten dituen gaun enutera, eta ezbaitituzte enun. Orduan, un legueo dotor bati aiui edingura tentatzen uela, eta ioela maristua ere guinez bitxe eternala
eretaturen dut. Eta har, erran ian leguean erda azribatua, nola iraurtzen du. Eta har, iardezten duela, erran, ean honetziren du, eure jaino jauna, eure bihotz guiaz, eta eure harima guiaz, eta eure indan guiaz, eta eure densamendu guiaz, eta eure urua, eure muru behala. Orduan erran ien gui iardetzidu hori egui eta bioaiz. Baina har bere buru justiziatu naiz erran ien Iesusi eta nordaen eurua. Eta iardesten uela Iesuse erran ean guion bat jaustenen Jerusalemeti ieriora eta eror edin gaita guinartera eta ura bilduiri eta aurturi ioan niteen urarerdi iliptziri. Eta enontuz, sari fiadore bat iautze dinbide araz, beraz, eta gure ikusiri bere aldeti iragan edin. Alaber leuita bat ere leku hartara, helduri eta gura ikusiri bere aldeti iragan edin. Baina samaritano bat bere bidea iragaiten huelaretor edinka areindana eta gura ikusiri onpasionekar ean. Eta urbildu lotitzan, haren auria emani olio eta maatzarno eta gura eharriri bere abrearen gainean eraman ean gostalegiara eta pentsa ean. Diamunean partitzean iduigi bi dinero gemani etzen ostatuari, eta gerran gien erreueituen uni eta errere, gueiago despendaturen baitu ni itzun adinean rendaturen trauat. Hein bada, irur autari irudirai gaita guinetara, erori ian denaren guro gian dela. Eta erran, ien ari miseriordia eguin kandarauan adiotza bada, Iesuzeo ari ere egui alaber. Eta guerta, erine joaiten iradela ura zarbaitzedin burru batetan eta emazte Marta deitzenen bat ere bi eangura beretera. And a certain woman named Martha received him into her house. Eta une uen daizpa bat, Maria deitzen eni, arrere Iesusen oinetara, iarriri egoela, haren ditza enuten uen. Baina Marta eguiteotan enan itzerbitzuren eguiten eta gueldituri, erran ean iauna ez du ian ziari geren neure aizt, neuror erbitzatzera, botiten nauen erroba da, ni aldiz aiutanean, eta jarrezten nuela, erran dien Iesuse Marta. Marta arranguradun eta tormentatzen aiz, anitz gauaren ondoan, ordea gaua bat dun nezari, baina Maria parte ona hautatu dinein ez baitzao edeuien. Guerta edin alaberleku batetan otoitzeguiten egoela, esatuenean erran baitzien bere disipuluetari bategi hauna iraatz iagu gotoitzeguiterioan eze ere bere disipulue iatzi drauen behala. Eta erran dien otoitzeguiten duenean erran, eau gure aita erutan aiena santifia bedi iregiena etor bedi ireresun, eguin bedi ire borondatea erun behalan lurrean ere. Guren eguneo oguiariku eguneotzat.
eta barka ietxagu gure bekatua engu ere barkatzen dirauagu, guri orderauten gui eta eskaitxala sarreai tentai honetan, baina deliura gaitxa gaitoti. Eta erranien egin da, uetarinkanen duena, adizuide bak eta joanen dena, harengana gau erditan, eta ere erranen drauana, adizuide prest aietza da, irurrogui, ene adizuide bat, etorri jandu bideti generara, eta ez ditzea gaitzinean, eardieodan. Eta arbarneti iardesten duela, errandean, eziela, fasa iabort ertxia du, eta ene aurtoa, ene huia ditu oean geiniaiui niaitegiri amaitera, erraiten drauet. Baldin iaiuiri eman espadio ere erenaren adizuide den kalere, haren mutiritasunagati iaiuiri eman daua, enbat ere behar baitu. Eta ni erraiten drauet eza, aitestek eta emaren aue bila haue, eta eridenen dugue bulka, ehaue eta ireuiren aue. Enesatzen den guia geritzen du, eta bilatzen duena, erideiten du, eta bulkatzen duenari, ireuiren hau. Eta hain da hauetai, ait semea ogui esabadauik arri bat emanen da, wana edo baldin garrain, esabadauio ala arrainaren lekuan sugue bat emanen deraua. Edo baldin arraultze baten, esabadadira sorpiona emanen draua. Neraz hue baldin gaito aretelari badauioe gaua, onduen, aurre emaiten ematez, goia gouen aita, elestiala emanen draue espiritu zaindua esatuen aizone. Orduan egotzean anpora deabru bat eta uren mutu eta huerta. Edin deabrua hilkienean mina baitzedi mutua. Eta mirets eaten gendez. And it came to pass when the devil was gone out, the dumb spake, and the people wondered. Eta etari batzuk erran eaten Beelzebu, deabrun prinearen partez egoizten ditu anpora deabrua, eta bere atentatzen utela, sino eruti ezuez aizan. Baina arnola baitze bizuian han pensamendua, erran gien bere ontra, partitua den resuma guia deseguiten da, eta etxe bere ontra, partitua erorten da. Eta baldin, Satan ere bere ontra partitua bada, notan garen esun egonen daren badioe Beelzebuben partez, anpora egoizten ditudala nide abrua. Eta baldin nide enzebuben partez, anpora egoizten baditut, deabrua uen zen, noren partez anpora egoizten dituzte alaotzei, ianen dirade guen iruge. Baina baldin iainoaren eriaz anpora egoizten baditut, deabrua, segurre heldu, ian da uetara iainoaren eresun. Guion bortiz armatu bate beguiratzen duenean, bere jaure guia bauean dirade ardituen gau. Baina bera, baino boritzako batea ometzaturi garaitz badea, haren armadura guia enetan zira baitzen edo egiten du, eta haren hostilamendua distribuitzen. Eneuin ez dena, ene honta da, eta eneuin biltzen ari, ez dena barreatzen ari da. Spiritu satxua, hilki denean enbeit guionagani, leku lehiorraz dabila, pausu bila, eta erideiten gestuenean dio, itxuliren naiz. Neure etera nondi hilki gian bainaiz, eta etorrigi erideiten du, ura esobatua eta apaindua. Eta orduan io aiten da. Eta atzen ditu bereri, azpi espiritu bera, baino gaitoagoa, eta sarturi habitatzen dirade han, eta eguiten da guionaren azuen onditionea, lehena baino gaitoago. Eta guerta edingaua hau erraiten dituela, altaturi boza emazte bate populuaren arteti erran baitzien doatxu ditu iegari hauen zabela, eta iedo zuiditun bugatza. Eta ahar erran, ean, baina aitziti doatzu dirade, iainoaren hitza, enuten eta ura beguiratzen dutena. Eta gendetzea biltzen irabela, azkenin erraiten generatione aur gaitoala signo ezu ez dago, baina sinori etxa emanen ionaz, profetaren signoa baien. They seek a sign, and there shall no sign be given, but the sign of Jonas the prophet. En nola ionaz ninioe, signoian baitzaen, ala ianen aguionaren semea ere generatione guni eguerdialdeo, reguina, iaiuiren da, iudioan generatione uneta guioneuin eta ondenaturen ditueren etor baitxedin lurraren bazterreti, Salomonen sapientiaren enutera, eta un Salomon bainoagoa leku honetan. Ninio hau guiona iaiuiren dirade, iudioan generatione guneuin eta ondenatuen duteren ionazen prediationera. Hemen da baitziten, eta un ionaz bainoagoa leku honetan. Eta neoranela iraeguiak estu leku estalian, earten eskaitzurupean, baina handelerean sartzen dira den arguia ikusteatenat.
gorputxarenan del beguia da. Beraz, baldin, ire beguia sinpe bada, ire gorputz guia ere argui due, baina gaito bada, ire gorputxa ere ilun due. Onzidera, ea bada itan den arguia ilun begezten. Eraz, baldin, ire gorputz guia argui bada, parteri batre iluni ez duela argui gianen du. Guia handel bere laretateaz arguitzen haunean behala. Eta minatu, enean otoizeguen ion Pariseu bate barazal edin gura baitan, eta Jesus sarturi giar edin mainean. And he went in and sat down to meat. Baita Pariseua hori ikusiri miretzean eren leheni ezpaitzerin ikus, barazal aitzinean. Eta erran jen iauna, baina ue Pariseu oparen eta plataren hanko aldea hautzen due, baina uen barrean dena betea da harrapau eriaz eta kaitau eriaz. Adimendu gabe, hanpoa eguin duena ez du barneoa ereguin. Aitziti dueneti, emauek elemosnatan eta una gaua guia hau ditueue. Baina malegitio neguen gainean Pariseu. For ye tithe mint and rue and all manner of herbs, and pass over judgment and the love of God. These ought ye to have done, and not to leave the other Ende tematzen ditue ment eta rut eta baratze belarkuia, baina utziten ditue gui belerak jainoaren iuremendua eta aritatea, hau, eguin behar gira den eta ez utzi. Malegitio neguen gainean zuiba, eta Pariseu poriten monumenta hueli ez dena behala arete eta han gainean nabiltzen gurion espaita bizuite. Orduan iardesten duela, legue odotoretari bat ediotza magistua. Gaua horin erraitean gu ere inibriatzen gaitu. Eta kardio, maledizione euen gainean ere legue odotorreen argatzen ditue, guion agarga, ia zaiteo, neu ez oez, baina euro uen erietari batez ez ditue har unuitzen. Maledizione euen gainean edifiatzen ditue propetitum, eta uen ait hilkan dituztege. Seguruit ez difiatzen duege euro uen aiten gobretan non sentitzen duela egil dituzte, eta ue edifiatzen ditugue antzu. Alautz iainaren sapientia ere errandu igorriren ditut etara propoit eta apostolua eta ritari hilendut eta perseutaturen. Natione uni galdeguin dauenat munduaren geationeaz, guerosti isuri den propeta guin odola. Abelenko odoletiza ariazen odolera noain gil, bukan baitzuten aldareari eta templeari artean are diotsuet galde guinen. Haula, natione uni, maledizione eguen gainean legue odotorren eagutzearen gakoa kendu due, euroretzarete sartu ian eta sartzen iradena beguiratu ditue. Eta gaua hau gerraiten erauzteneanaz, euitzon zuir eta Parisegua guitzertzen eta propos iraduiten anitz gauaz. Elatan, eudela eta erbait, haren ahoti atzaman aiarrez abiltzala hausaleatenat. Nizuitartean bildu ian igendetze mulo handia onbat, non elkarra horizuiten baitzuten nahaz euin erraiten bere disipulue leheni beguira. Aitezte Pariseun altagarri tiein baita porisi. En ez da deus estaliri aguerturen ezteni, ez eta deus zereturi ioinen ezteni. Alaotz ilunbean erran dituen gau arguian enunen dirade eta beharrira ganberetan erran duena predieturen da ete gainetan. Eta diotsuet, gue neugea dizuideo etxaretela beldur gorputxa hiltzen duten eta guero espaitute gueiagori eguindeaten. Baina eautziren dauet noren beldur behar areten beldur bilduenean gehen nara egoiste autoritatea duen arnare diotsuet haren beldur areten. Ez dira gozparra hori bidirutotan saltzen eta aretari bat espaita aniriainoaren gaitxinean. Ainauen buruo biloguia ere ontatua dira deretzaretela behaz, beldur, parra hori. Araldea baino gueiago balio dueue. Odiotzuet, bada, nor ere ni aitorturen, baina guionen aitzinean guionaren semea ere aitorturen duura giainoaren ainguerun aitzinean. Baina ni guion aitzinean nkaturen nahuena, nkatu aiaren da, iainoaren ainguerun aitzinean. Eta nor ere, eranen baitu itzi guionaren semearen ontra barkaturen ari, baina espiritu zainduaren ontra blasfematuren duenari, etza barkaturen.
Eta eramanen aituztenean, sinagoguetara, eta magistratuetara, eta potestatetara, ez duela, ansiari nola, edo egiarde txiren duen edo ber erranen. En espiritu zaindua iratziren aituzte ordu hartan berean ere erran beharraten. Eta errankien gendetzeoetari bate magistu, errenean nahi partidean eneuin eretagea. Baina har erran hien guion, norrearri nau niuge edo partitzale guen gainean. Guero erran hien ikusaue eta beguira daitezte hau aritiatien enbeite honazunez abundantia, badu ere, bere bila ez du bere honetari. Eta erran hien onparatione batioela, guion nabratz baten lan, abundantui frutu ekarrit kandut. Eta gogoeta eguiten nuen bere baitan dioela. Ere guinen dut en ez dut norabil ditxadan neure frutua. Eta erran ean aurre guinen dut deseguinen ditut neure kanera, eta handiagoa eguinen ditut, eta ara bilduren ditut neure frutu guia, eta neure ona. Eta erranen drauat neure harimari harin baditu gon handia anitz beteta osat bildua grekosa adigian, ea edan, ea eta atzeguinagea. Baina erranien niainoa ero gauro gauan eure harin edeuire nahi eta bitundau noren ianen dirade. Hala da onasun handia bereta biltzen dituena, eta iainoa baitan abratz ez dena. Orduan, erranien bere disipurue alaotz diotzuet ez duen hartari. Uen bitzeaz, erianen duenez eta gorputza zeraz, bestituren areten. Bian da, baino gueiago da, eta gorputza abilamendua baino. Onsidera, itzaue beleaen ez dutela ereiten ez biltzen eta ere ez dut sotori, ez graneri eta iainoa atzen ditu, ehen batez ue hori, baino gueiago balio due. Eta norruetari hartam kanez, erategui gahaldi haueo beso bat bere handitasunari. Gola baldin, ipindena ere, ein badaguiue ergoitio sartatxu arete. Onsidera itzaue florea, nola handitzen dira den estirade, nekatzen eta ez dute iruten, baina badiotzuet, are Salomon ere, bere gloria, guiareuin ez dela bestituian eta ari bat mehala. Gola baldin, egun landun belardenak eta bihar labean earten dena iainoa, ala inguru bestitzen badu, enbatez areago, ue fede ipitagoa. Ue beraz, ez dagunuela galderi erianen duen edo erredanen eta etxaitestela dudniar. Engaua, hau guia mundu hoen bilatzen dituz, baina hauen aita badaui en haun beharra baduela. Baina itziti bia haue, iainoaren esun, eta gaua hau guia emanen aizuiue gainerao. Ezaiela, beldur tropeli ipien uen aitaren plaerona ianda ue resumaren emaitera. Sal itzaue, uen ona eta eman itzaue, elemos batan eguin itzaue euroondao hartzen. Ez dira den murzerutan tesaurneo izeren falta ez daiten bat nora oini espaita urbiltzen, eta non errene espaitu deseguiten. En non baitauen tesauragan, ian endauen bihotza ere. Nira uen guerruneak guerriatua eta guen handelire euia. Eta gue areten noiz han nagusia ez daetari, itxuldaiten beguira dauden guionetart, irudidat horrenean eta bort bulkadeanean bertan ireu irautent doatxu dirade erbitzari eindatorrenean nagusia eridenen baititu iratzaria eguiaz diotzuek guerriaturen dela bera, eta maainean iar gerairen dituela, eta aitzinaraturi erbitzaturen dituela. Eta baldin badator bigarren belin eta ehen belin badator, eta ala eriden dizan doatxu dirade erbitzari. Eta aurri hau eren baldin bale haui aita familie errorduz, oina etorte olin meila lehauelar eta ez lehauela utzi gulatzera, bere etea. Ue ere bada areten presteen beste ez duen orduan guionaren semea etorriren da. Orduan erranien pierrizek jauna guri erraiten darau konparatione hori dala, bak gui ere. Eta erran, ean diona inda despensur lehala eta gugurra nagusia bere familiaren gainea ordenatu duena, denbor nordiarioa den. Doatzu da, erbizari ura datorrinean nagusia, ala eguiten eridenen duena. Eguia zui erraiten draueten duen guiaren gaineo earriren duela ura. Eta baldin erran badea, erbitzari bere bihotzean beranen du, ene nagusia, etortera, eta azbadadia atzen mutilnetan esaton, eta jaten, eta edaten,
Eta hor ditzen, etorriren da erbitzariaren nagusiak arsteek ez duen egunean, eta ez dauian orenean, eta bereiren du gura, eta haren partea infideleuine harriren. Eta bere nagusiaren borondatea, eagutu duen erbitzaria, eta espaita preparatu, eta espaitu haren borondatearen araura eguine aturen da anitzuk aldiz. Baina eagutu ez duena, eta eatu iateo, bere duen gaua eguin dituena eaturen da. Galdi gutiz bada. Anitzeman, ian haun guiari ganitz galde eguinena eta beguiratzera. Anitzeman, ian haunari, hanbat gueiago galde eguinenga. Suaren emaitera, etorri naiz lurrera, eta nahi du gueiago baldinia iraeuria bada. Baina baptismo batez bateatzeo naiz, eta nola ertzen naiz aurron piraiten artean. Zte dueren lurrean bauearen geartea, etorri nahiela ez diotuet, baina divisionearen. Enen diart, ianen dirade morz, gete batetan divisionetan dirateni, irura binontra, eta dia girurun ontra. Divisionetan ianen da, ait semearen ontra, eta semea aitaren ontra. Han, alabaren ontra, eta alab amaren ontra. Ama guinarre bere errenaren ontra, eta errena bere ama guinarrebaren ontra. Goero erraiten erauen gendetxe ere ikustea guenean, ode bat altatzen dela oidenteti bertan dioe, beha heldu da, eta ala guertatzen da. Eta ego draunzanean erraiten duge, enbero eguinen duela, eta gala guertatzen da. Hori teruren eta lurraren ituraren diureatzen daujue, eta denbora unez, nola ez due iugeatzen. Eta nola geuron buruz ere, ez due iugeatzen bide dena. Boda, ibaiten haienean eure partida, ontzastareuin maristratua ganaen zea, adibidean, haren meneti, ilkiten, tira, ezean atiugea gana eta iugea eman ion sargeantari, eta sargeanta, eharrezean preso indeguian. Erraiten drauat ezaiz, ilkiren handia zuen pelata ere denda diroeana. Eta bairaden batzu denbora, hartan berean, ari ontatzen erau atenik Galileano zein nodola biratena azibkan baitzuen han sarifioguin. Eta iarresten huela, Jesus erran ien uste duen Galileano, hau bere Galileano guia baino bekatoreago giradela eren, alao, gau, sufritu baitituzte, ezetz diotzuet, aitziti, baldin emenda espait ezte guia alaber galduren arete. Ezpa ziroe odorrea gainera eoririel guekanituen emeortzi ere uste dugue, Jerusalemeo habitant, guia baino oguendunago iradela. Ezetz diotzuet, aitziti, baldi emenda ezbait ezte guia alaber galduren arete. Erraiten uen onparatiore aurre ere, ziotze batuen edo inbat landatua bere maastian, eta frutu bila etorre dirartara, eta etzean eriren. Eta erran dien maastiainari unirur borte di etorten nahiela, frutu bila, ziotze unetara, eta ez diateri deiten pia ea ertan lurra ere enpatatzen du. Eta ari ardestengoela, erran ien iauna, gutxi ea are bertegunetan inguru aitzurtu duedano, eta garri eman deaueo dano. Eta baldin ekarbadea, fruturin guire espere guero piaturen dugue. Eta irasten arien sinagoga batetan sabatoan. Eta un emazte bat etor edin eritasunez ospiritua, ueni igia emeortzi bertez, eta en roatua eta neoletan ere, ein uen teiten. Eta gura ikusi benean, Iesuse, deian bererana eta erranien emaztea latuaiz eure eritasuneti. Eta kainean, eargietzen izuar eta bertan guen tedin eta glorifiatzen uen iainoa. And immediately she was made straight and glorified God. Baina ariardesten nuelaz dago gau peinipala nahitzituri eren sabatoan zendatu uen Iesuse,
erran ion populuari ze egun dirade geinetan lan eguin behar baita etan badatozte, eta zendaritezter eta etxabat egunean lardetx ien bada, iauna eta erran ean goritu etari batu belera zabatuan ez du lahatzen bere gidiar edo, bere astoa mangederati eta eramaiten ederatea. Eta Abrahamen alaba aurrein esteatu baitzuen Sataneun 8 urte duela. Ez nesteadura honetari lahatu behar zabat egunean. Eta arau hau, erraiten ituenean, onfunditzen iraden arion trastatzen aizuion guia baina populu guia alegueratzen enara zeguiten iraden gaua. Glorioso guiz. Orduan erraiten, uen Iesuse, irudidu, iainoaren edesun, eta ereuin onparaturen dutura, mustarda, bia irudidu, egin harturi guion bate, earbaitzean bere baratzean, eta az, edin, eta arbore handia, eguin edin eta iru hori oatzea, eguin dituztearen adarretan. Eta berriz erran, ean ereuin onparaturen dut, iainoaren eresun. Altagarria irudidu, egin harturi, emazte bate, earbaitzean irur neurri girinetan guia altatu liateno. Guero iragaiten en hirietan eta burgutan iraazten guela, eta Ierusalemeratu bidea eguiten guela. Eta erranien, norbeite iauna gutia dira, saluatzen dira dena, eta arre erranien. Enzea, aitezte sartzen borta, ez zitien ganitz erraiten drauet, sartu nahi zebiliren dira dela, eta rein sarturen baitirade. Eta aita familia iaiui datenean, eta bort ertxiduenean, eta azaiteztenean, anpoan egoiten eta bortaren burkatzen erraiten duela, iauna ireu iragu, eta iazterten duela, erranen draue, ez da bituen ongo ariten. Orduan hasiren arete, erraiten handiagu, iepe sentin eta erandiagu, eta gure erarrigoetan iratzi du, Eta erranen du erraiten drauet, ez da bitue nongo areten partia itezte negani inibitate eguiten duen gui. Han ianen da, nigar eta hortz garrasotx ikus ditzauenean, Abraham eta Isa eta Iao eta propeta guia, iainoaren esun eta ue, hanpora iraizten aretela. Orduan, etorriren diade orienteti, eta oidenteti oioneti, eta eguerditi, eta iarrien dirade maainean iainoaren gresun. Eta un diradera zuen lehen ianen diradena, eta dirade lehena zuen ianen diradena. Egun hartan berean hurbiliten Pariseuetari batzu, erraiten eragogatela. Ilkiadi eta oa hemendien erodeze hildai hau. Eta erran gien oazte, eta errogue ariun egoizten ditit, beharroa hanporar eta sendatzea abatzen ditegun, eta bihar eta ereneo egunean, finartzen diat. Baina bide eguin behar diat egun eta bihar eta etxiaen ez du guertatzen propetari batre gildadin Ierusalemetilekora. Jerusaleme hitzen baititu prokoet eta lapiratzen, iregana, igorri diradenaen bat, aldiz nahi ganditut biduirek aurra, olioa, bere gito aldea bere legan gazpira behala, eta espaituen nahinkan. Hor urtziten aiue, uen etea desert, baina eguiaz diotzuet, en ez nauela ikusiren guerta daiteno darrauen benediatu dela, iaunaren hienean, eto horten dena. Guerta edin alaber ura etorrienean Pariseuetao prinipal baten etera sabatuan bere refetionearen hartzera egogoa emaiten baitzera baten. Eta un guion ropio baten haren aitzinean. Orduan iardesten guela ari Jesuse, erran die legue odotore, eta Pariseue,
ioela sorira zabatoan sendatzea, eta egili egon iten, eta arura harturi zenda, ean, eta igor, ean. And he took him and healed him and let him go. Eta iardezten erauela, erran, ean eineuetari astoa edo gitia putzurar eror badaui, ez du bertan ura idoien zabat egunean, eta rein gaua, haun gainean iardet eaue oten. ברוך הבא, פנינה מקום לאורח למען יסב עמנו. בוא ושב לימיני, פנינה מקומך. Erraiten erauen alaber gomitatu ian iradene onparatiene bat gogoatzen duela, nola lehen iarlekuz hautatzen iraden iostela, norbait edei anean esteetara ezadila iar lehen lekuan guerta ez darindi baino gogoratuago bat ardeitu duen. Eta etorririura, eta ideitu aituztena, errandien uni lekua, eta orduan az ezadin, ahanu ereuin azuen lekuaren eduiten. Baina gomitatu alienean, abildia argadia zuen lekuan datorrenean, gomitatu hauena, errandianat, adizbide igana dikorago orduan du gogore gireuin maanean diarriri dauden naitzinean. En bere buru goratzen duen guia beheraturen da, eta bere buru beheratzen duena goraturen da. Eta bera gomitatu guenari ere, erraiten erauan eguiten duanean barazari bat, edo afjari bat ez ditzala dei, eure adizbidea, ez eurea enaia, ez eurea aidea, ez agoa baratza ere, aldiz bere galdeti. Gomita ezeaten eta ordainarren da ez dauin. Baina eguiten duanean banuet bat dei itxa, paurea impotenta maingu itxua. Eta doatxu, ianen aizeren espaitute, nondi hiri ordaina renda en hiri derendaturen ai ordainai uston resurretionean. Eta gaua, hau enuni, areuin mainean iarriri eudenetari bate erran ien doatzu du, iainoaren dezundogui ianen duena. Eta arrerran ien guion bate guinean afari handi bat eta dei ean ganitz. Eta igor, ean bere erbitxaria afal ordutan gomitatue erraitera, atozte een gaua guia prest dirade. Baina guia hasite no sentimendu batez esusatzen, lehena erran ien posesione bat erosiriat, eta haren ikustera hilki behar diat otoitze guiten dauat eduine esusatutan. Eta bereak erran, ean borsirintztarri erositiat, eta banigoa, han porobatzera otoitze guiten drauat eduinear esusatutan. Eta berea erran, ean emazte hartu diat, eta alautz ein niatorre, eta itzuligi erbitzari, arronta, ietzen gaua hau bere nabusiari orduan, azerreturi aita familik erran, ien bere erbitzariari abil zitetz, plaetara, eta irio arriuetara, eta paugarrea eta impotentak eta maingu, eta itxuauna barnera ere karritza. Eta erran ean erbitzaria, nagusi eguinian du banatu dun behalareta oraino badu leku. Orduan errandien nagusia erbitzariarioa biretara, eta berroetara, eta bortaitza sartzera bete dadin ene etea. En erraiten drauet guion deitu ian iraden eta bat ere, ez duela ene afaritidaztaturen. Eta rendetze handia ioiten iraden, areuin, eta itzuliri erran ien.
And he turned and said unto them, Aldin neorrenegana betorten bada, eta araitzesten esparitu bere gaita, eta emaztea, eta aurrar, eta anaiar, eta arren, eta degueiago bere harima ere eindateen disipulu. Eta nor ere espaitarue bere brutzea, eta ene ondoan etorten espaita, eindate ene disipulu. Enein da, uetari dorre bat edifiatu nahi dueni, lehen giarririk goztua ontatzen ez zituena, era abatzeo baduenez. Fundamenta eharri duen ondoan eta einabatu duenean ikusiren duten guia arazturfatzen asestiten dioitela. Guion unea zidu, edigea zen eta einabatu du. Ero behin da leguea bere legue baten ontra bataila emaitera, abiatzen dena lehen diarri dion surtatzen ez duen ea 10.000 aitzinera ilkia aldaoi dionez, oguen 1.000 haren ontra etorten denari. Erela ura oraino rundenoen badore igorrigi baue ezuez iarten da. Ala, beraz, nor ere uetari bere on, guia espaititu renuntiatzen gura geindate ene disipulu. Onda atatza, baina baldin gatza, gueat badadieraz gaitudenta. Ez da lurreotzat ez ongarriotzat deusga, baina anporatego izten da guraren uteo beharriri duena enun bea. Eta hurbiltzen iraden, harengana Puliano eta gendebitze gaitota guia gura enun leatent. Eta murmuratzen utun Pariseu eta zibioitela, unegente bitze gaitota oarre ebitzen ditu eta ariaten du eguin. Baina ahar erranien onparatione aurrioela. Ein guion etari egun nardi dituela eta etari bat galtzen duela, ez ditu ziten laurogue eta 19 desertuan, eta ez da ioaiten galduaren ondoan, ura eriden behaueno. Eta eriden duenean, eharten du bere sorbal gainean aleguerari. Goero etorri diretera deitzen ditua dizuidea, eta gaua diostela aleguera, aitezte eneuin eneriden dut neure ardi galdua. Erraiten drauet, en ala, mozario janendea erun bekatore emendatzen den baten. Edo ein emazter amar dramarituen ebaldingal badea drama bat ez du arguia bizten, eta etea esobatzen eta bilatzen diligentui ura eriden deaueno. Eta eriden duenean deitzen ditu emaztea dizuidea, eta haua dioela aleguera aitezte erenebin eriden dut galtu nuendan. Ala diotzuet, bozario ianen delariainoaren ainguerun aitzinean bekatore emendatzen den baten gainean. Alaber erran, ean guion bat dituen bizeme. Eta etari gaztena, erran hien gaiti iraitindla onasunetin iri heltzen aitadan partea eta partietzen ona. Eta egun gutiren burun guia bilduri zeme gazten orioan edin herri burrun batetara. Eta han igion, ean bere onasuna, prodigoi di igianez. Guia despendatu kan guenean eguiniaren gozete gogor bat herri hartan, eta ura azedin behariaten. Eta joani leku hartauguz bateo iniaredin eta ari gor, ean bere posesionetara gorretun bazatzera. Eta rezirruen botiaten duten maguinetari bere sabelaren betatzera eta neorretzerauan emaiten. Eta bere bururi oart, euionean erran eanen bat, aloa erdiraden eneaitaren etean, oguia frango duteni eta ni gozez hiltzen bainaiz. Ia emiri idioanen naiz neure aitagana eta erranen drau atzait gutzeguindia zeruren ondra eta gire aitzinean. Eta gueiagori ez naudine gire seme deitzeo eguinea eure aloa eretari bat behala. Ia hiri bada, etorerin bere aitagana, eta ura oraino urronela ikusean bere aita eta unpasionearean eta laster eguini egotzean bere buru garen leporak eta pote eguinion. When he was yet a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. Eta erran, hien semea, ait gutxekuin diateruen montura, eta gire aitzinean, eta gueiagori, ez lauti negire seme deitzeo. Orduan, erran hien ait,
bere erbitzarie ekarue arropa principalena eta giaunz, eue eta emoue eraztun bat bere zura eta apata boinetara. Eta ekarri dira aretze guien agil, ehaue eta jaten dugula atseguin ardeagun. Ehen eneseme aurrilen eta agara biztu da galduen eta egiden da, eta aziten atzeguin hartzen. It was lost and is found, and they began to be merry. Eta haren seme gaharrena lan eta etortenela, eteari urbidu honean, enunitzan melodi eta dan. Eta deituri erbitzarietari bat interroga, ean ura erren, eta arerran dien ire anae, etorri giandu, eta gilukan di ire gaita, aretze guien bateren osori urak rebitu duen. Eta azerre, edin eta etzen sartu naegian bere, ait bada, ilkiri otoitze guinian. Baina, har iarresten guela, erran ian bere aitarigun hanbat bortedi erbitzatzen haudala, eta egundano, irebanuri gestiat iragan, eta egundano pitina bat estrauta, eman neure adizuideuin atzeguin hartzea. Baina, ire seme aurre nire txiukan baitu, ire onasun guia putuin etorrian denean, ilukan draua uniaretze guiena. Eta har erran ien zen hi betien euin naiz, eta haren eguia iredu. Eta atzeguin hartu beharrun eta alegu eratu eren irea nae aurril baitzen, eta bizu baita galdu baitzen eta eriden baita. Eta errandien bere disipuluek ere, guion abatzuat despensar bat ueni, aur hausa edinura baitan haren onirio behala. Eta gura deituri derrandien erdalut aurriaz drenda. Ia eure despensaren ontua, engueia hori gehin aiate despensu. Orduan erran ean bere baitan despenserak ere guinen dut neure nagusia despensaren argu ederbiten dautanaz, gueros aitzurreri egin dairit. Ezue ebiltera ahalue naiz. Dauit erreguinen dudan despensargoatik kendu nahienean gehen ineaten batzu bere etetara. Orduan deituri bere nagusiaren ordunetari bat berera, erranien lehenari ematu ordraua, ene nagusiari. Eta une erran, ean eun barril, olio, eta har erran ien garra, ea eure edun eta iarriri zitetz, zriba, ea berrogoe eta amar. Buero, bere bat iarran ien eta ien bat ordu, eta gar erran ean eun neurri hogui orduan, har erran ien, harrea eure edun, eta zriba, ea laurogue. Eta lauda, ean nagusia despenser gaitoa eren urui eguinkan baitzuen unegatigundu unetao, aurra, gurrago dirade, en ez arguio, aurra bere generationean. Eta ni erraiten drauet, eguin itxaue guendao adizuidea abrastasun inioz falta aiteztenean, kreebi aitxatenat, tarernale, eternaletara. Gaua, itianetan lealdena handian ere, lealdar eta gaua, itian iniusto dena handian ere iniusto da. Oda, baldin abrastasun inioetan lealian ez barete abrastasun eguiazoetan nor firaturen aigüe. Eta baldin bereren gaun lealdian espa arete dena, nor emanen darue. Erbitzari bate ere, gehin bi nagusi erbitza itzaue, ehen edo batari gaitzeritziren traua, eta bere arion, edo batareuin edu irendu, eta berea menospreiaturen ein erbitza ditzaulue egiainoa eta abrastasuna. Eta gau hau guia enuten ituzten Pariseu ere erein baitzia den aguariti oso eta araztun fazen iraden.
Eta erran jenuek areteuen buru justiziatzen dituen aguion aitzinean, baina iainoa bada uzuik uen bihotzaren guion egora. Haina, abomination eda, iainoaren aitzinean. Leguear eta propet iraundut Ioanes banano denbora. Araz guerosti iainoaren esun evangelizatzen da, eta bat bedera ura du gortatzen. Errago da, eru eta lurra iragan diteenein ez leguearen puntu gutxoat eror dadin. Nor ere zite baitu bere emaztea, eta bere bat euin ezonen baita adulterio, iau iten du, eta senarra ziduen areuin ezonen dena adulterio iau iten du. Enbada, oion abratzat, eta abestitzen, en esardataz, eta etaz, eta egun orostatatzen enungui, eta manifigui. En alaber baubre bat Lazaro deitzeneni ein baitzetzan, haren bortena oiz betea, eta uen desirarratzaren maaineti erorten iraden apurretari azetzeo, baina are, ora, etorten iraden eta haren auria liniatzen ituzten. Huerta erin bada, hil baitzedin paurear eta eraman baitzedin aingu eruz. Abramen bularrera hil dedin bada, abratz gura ere, eta ohortzeianen. Eta izan nuetan bere deguia goiti altaturi tormentetan, ela ikus ean Abraham brundani, eta Lazaro haren bularrean. Orduan arroiu zegoerak errangean naita Abraham hau miseri ordia, niaz eta igorrea Lazaro gustadean bereri Moabrean eta Rezesa diarran niaen tormentatzen nau garrunetan. Eta erranean Abraham esen oroit adien eure ona, eure bian rebitu dituala, eta Lazaro alabergaitzak eta orain aurro suatzen du, eta ai tormentatzen aiz. Eta bere alde gure eta uen artean absmo handi bat du, ala nonen bendiu eta artiagan nahi dira dena ein baititezue, ez eta hortiun tiraran. Eta errangean, arrotoitz eguiten drauat beraz, aiti gorden hori, eneraitaren etera, en baiti arborz, anaet estizia dient, estatuenak tormentazoleku unetara. Diotxa Abrahame baiti, Moses eta tropoeten unbitzatek. Baina arrerran, ean ez aita abran, baina baldin, hiletari enpeitzioan badadi etara, hemen daturen ditu. Eta Abrahame erran dien baldin Moses, eta propeten uten esparituzte ez eta baldinen baitiretari esusita badadie, ez di zinetziren. Goeirago diozte bere disipuluei imposible da sandaloa estatuen, baina maleditioneari noraz etorten baitirade. Arrobek lue baldin errota, harri bat haren lepoaren inguruan eharbaledi eta egotzledin itxasora, en ez ipi kautari bat sandalizadean. Beguira aitezte baldin ire anae ire ontra, faltatu badu, reten dia ura eta baldine menda badi barkae. Eta baldin gazpitan egurean, faltatzen badu gire ontrak eta azpitan egunean itxutzen bada, irerana dioela dolu dit barkaturen daraua. Orduan erran ieoten apostolu eaunari aulenta iagu fedea. Eta erran ean giauna baldin fede baindute mustarda bi bat den behen bat erran, ahalin eoten marurruni erroetari, ilkidadi eta landa adi itxasoan eta oberi inagoizte. Baina ineguetari erbitzari bat duenean, laboratzen edo agur basatzen ari deni landati itzuli denean, erraiten dagoa bertan agonadi eta iarradi mainean. Baina itzitik ez dagoa erraiten apainia da, afaria eta guerriaturi erbitzanea ian eta edan du edano, eta guero ian eta edan eaki. Ezu herrikote draua erbitzari. Ariaren eguin baititu manatu ian aizan gau ez dut, uste. Ala ue ere eguin ditu ebenean, manatu ian aizuuen gaua, guria erraue erbitzari inutiakara eguin behar, guen duen are eguin kandu. Eta huerta edingura Jerusalemera tioaitean iragaiten baitzen Samariau eta Galileau arteti. Eta gura burgu batetan sartzen, ela batu iana izan, 10 guion sorau eta gueldi iten morrun.
Eta alta, eaten bozai oitela Jesus magisto hau, miserio horriak guaz. Eta ikusi, itunean erran hien oazteek erautzietzeue, uen guru sarifiadore eta guerta edin joaiten iradela, hau baitziten. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Eta etari batek ikusi gueneanen sendatuela itzule edin glorifiatzen uela iainoa oengui. Eta egotz, ean bere buru hauzpez, haren oinetara ezuerra emaiten egauzada, eta aur en samaritana. Eta iardesten uela Jesus erran, ean ez dirade amarra, autu ian bedatzia bada. Non dirade, batre ez da eriden, ian itzuli deni iainoari gloria emaitera, arrotz aur baien. Eta erran hien gari, ia imidioa eure fedea saluatu hau. Eta interrogatu iani pariseus, noiz etorteo en iainoaren resum iarretz, ien eta errangezta etorriren iainoaren resum paradareguin. Eta ez dut erranen un hemen edo, han, enun iainoaren resum barnean due. Alaber gerran hien disipulue, etorriren dirade eguna desiraturen baitue, gurionaren semearen egunetari baten ikustera, eta arezbaitue ikusien, eta erranen, aiue eguna hemen edo ara han, baina etzoaztela eta etzarrizela. En nola istinista, Argui eguiten baitu eruren azpian den bazter batetik, eta arguitzen bere bazter eruren azpian den erano. Ala ianen da guionaren semea ere, bere egunean. baina lehen behar da, Anitz zufidean, arretare probadadin natian eonez. eta nola eguin baitzedin noeren geguretan, ala janen da guionaren zenearen egunetan ere. Iaten utun, edaten utun emazte hartzen utun, eta ezonaz emaiten noe arken sarredin egunerano, eta etorredin dilubioa, eta galitzan guia. Ala berroten degunetan ere, eguinian, enbeala, iaten utun, edaten utun, erosten utun, saltzen utun, landatzen utun, edigiatzen utun. Baina lot sodomati hilkien egunean, zuz eta supore ezberi eguinean eruti eta guia deseguin izan. Alaberrian da guionaren semea delaraturen den egunean. Egun gartan, ete gainean datena, eta bere hostilamendua etean badu, esalbe jedi hauts, haren eramaitera, eta landena, alaber esalbe jedi itxugui beleoetara. Oroit, aiteste loten emazteaz. Nor ere enseaturen baita bere biaren saluatzen, ardu galduren gura, eta nor ere galduren baitu, biuiziaturen dugura. Erraiten drauet gau hartan bigaianen dirade oe batetan bata harturen da, eta bere hartziren. Biraianen dirade elkarreuin errotan eaiten dueiten ibata harturen da, eta bere hartziren. Igaianen dirade lan batak harturen da, eta bere hartziren. Orduan iardesten dutela erraiten drauote non giauna, eta erranien non ere ianen baita gorputxa arabilduren dirade arranoa ere.
Eta erran ien onparatione bat ere fin unetara otxen beti otoitxeguin behar dela enoatu gabe. Ioela iude baten giri batetan, iainoaren beldurretzeni eta nehoraz onturi egiten etzueni. Eta en hiri hartan emazte alargun bat eta etorredin, haren ganarioela, eguida iustitia neure partida on trastaz. Eta araretzuen deus eguin nahin kandenbora, luez, baina guero erran ean bere baitan, iainoaren beldur espanaize eta nehoraz onturi ez eguiten arati. Badari ere eren faseria emaiten baitraut alargun unei ustitia eguinen drauat, finean ere etorriz buru hautxestia dan. Eta dio jauna enue eriuge gaito barrerraiten duen. Iainoa ez zaue, justitia eguinen bere elegitu gau eta egunari oiruztago zare han alde azerretzera luatzen badu ere. Erraiten draueten, han mendeuioa eguinen duela sarri, baina guienaren semea datorrenean eridenen ote du federi lurrean. When the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth? Eta arrerran hien bere burutan iusto iradea, zidariraden batue, eta berean deus ere estimatzen. Ez zituzten egun paratione hau. Ni guion iganian iraden tenpuera otoitze guitera bat Pariseu eta berea puniano. Parisegoa egoela gaua hauaz, bere baitan otoitze guiten nuen iainoa zuerra emaiten drauzuia ateren Espainaiz, bere guion arraparia iniustoa adulteroa behalaredo puriano aur behala ere. Astean biguetan eguiten diat barur posiritzen ditudan gaua, guietari amarrena emaiten itit. Eta purianoa brunegoena ez zituen are beguia ere, erurat altatu nahi baina bere bularrari erauntz ioela iauna amatira hauit otoindiri bekatore honi. Badio zuet, iau txikian dela aur ilustigiaturi bere egeterat, eta ez bereaen bere buru goratzen duen guia beheraturen da, eta bere buru beheratzen duena goraturen da. Eta ekarten ituzten harengana aurripia ere eunuilizanat, eta hori ikus eatenean disikulu mehatza hitzaten. Baina Jesuse aurtua beregana deituri erran, ean zitzauek aurtua eneranak etortera, eta ez zitzauela enpataren unelaonda iainoaren esun. Eguiaz erraiten drauet, nor ere espaitu gebituren iainoaren resum aurtoa behala, estela sarturen hartan. Orduan, interroga ean enbeitia uneioela,
maristu oner eguinez bitze eternala pos sedituren dut. Eta erran ion Iesuse, ergati daitzen nau nion neor ez du honi bat baien eta gurariainoa. Manamendua badau izui gestu adulteraturen, ez du hilen, ez du ebatxiren, ez du testimoriare falsuri derranen horretxa, eure aita eta eure ama. Eta are errangean horia guia beguiratu itit neure gaztetasunetik. Eta Iesuse hori genunin, erran dien oraino gauabak, falta haidun guia sal, ea eta eman ie paurretat ganen du, tesaur baterun eta atorarreit niri. Eta gura gaua horia enuni triste dingen guiz abatza en. Eta ikusiri Iesusek urna aguitz tristetu lagerran ean egin gaiz den ona asunduna iainoaren desun zarditen. En errago da, arle bat zardadin horratzaen gulotiren, ez abratza zardadin iainoaren desun, eta aurrenun bukanuten erran, eaten eta nor salua ahaldaite. Eta aderran, ean guiona baitan imposible diraden gau posible dirade, iainoa baitan. Eta erran, ean biarrize unguntzitiagu gaua gui eta jarrei iraitzaizu iri. Eta ar erran ien eguiaz, erraiten drauet neor estela utzi dueni, etea edo aitam edo anaia, edo emaztea, edo aurra, iainoaren esumaren hausaz. Non guizuera gore bi estean denbora unetan, eta etorteo den zeun, bitze eternala. Eta Arturi gamabiar erranien unigaiten gara Jerusalemera, eta onpituren naizui guionaren semeari propoetzi baturian dira ben gauagulia. We go up to Jerusalem. And all things that are written by the prophets concerning the Son of Man shall be accomplished. En gentile liuraturen ae, eta esarniaturen, eta iniuriaturen, eta tustaturen da. Eta hautatu duoitenean hilien dut, baina erene hor egunean resusitaturen da. Eta ere lau hautari, etxeaten deusadi eta iraden itzau etari estalia, eta erraiten iradena etzituzen aditzen. Eta guerta, edingura gieriort urbiltzen ela itxu bat baitzin, iarria bide bazterrean ezu ergoela. Eta harren uneanean populua iragaiten galde eguinean gura erren. Eta erran ioten ni Jesus Nazareno iragaiten dela. Orduan, oiu eguinean nioela, Jesus haugilen seme hau pietaten iaz. Eta aitzinean ioaiten iraden meatatzen utnil lerint, baina arnguiz oiu gueiago geguiten nuen dauiten semea hau pietaten iaz. Eta Iesuse gueldituri manarerean ekar leuion bereganar eta gura urbildu dian genean interro barean. Joela ernai du daguiaran, eka arerran, ean iaunabiz zerre bidearran. Eta Iesuse erranien ebia, biz eure fedea saluatu hau. Eta bertan ikusean, eta gari, iarrein bitenan gloriziatzen nuela, iainoa eta popuru guia hori, ikusiki eman ion laudorio iainoari. Eta sarturi igerion iragaitenen.
Eta un zaeo deitzen guion bat, eta uren Puliano prinipan, eta garraz. Eta ikusi nahi zabilan einen ni Jesus, eta ine hauen gendetzearen ausazteen tailu ipitauen. Eta itzinera, gaztere guinik, iran edin basa fiotze batetara oura ikusleanaten handi iragan beharuen. Eta leku hartara etor, edin behala goiti beaturi Jesuse ikuskean ura. Eta arerran, ion zaio, haitxaleiatui, en egun ireretean egon behar diat orduan, aurri hautz edin lehiatui, eta rebian gura, alegue hauri. Eta hori ikusirik guin murmuratzen uten dioitela, en gurion bintze gaitota batenean sartuela alogea ledin. Eta han egoela, zaio erran ien iaunari un neureon derdia, iauna emaiten dira izteak. Haubre, eta baldin deus neori bidegabeui edeui badrauat, rendatzen diat, alau naur. Orduan, Jesuse erran, hien egun salvamendua. Etek uni eguinian iaren aurrere, Abrahamen seme baita. En etorri, ian da guionaen semeak aldurian ena bila eta sanluak lehanat. Eta gaua, hau enuten, ituztela, ontinoatzen nuen, eta erran, ean onparatione bat eren baitzen Jerusalemeo aldean, eta eren beste baitutun bertan, iainoaren rezum, manifestaturen ela. Erran, ean bada, guion nole bak parti erin brun batetara. Resuma baten onu estatzera guero, itzuntzeot. Eta deituri 10 erbitzari, bereri eman iatzen 10 maror eta erran dienta zia ehauen atorren artean. Eta bere iuitateo arizoten gaitz eta igorri erten emalore bat guri beletik ioitela, ez dugu nahi horreren adean gure gainean. Eta huerta edin itxurienean resum ono estaturi mana baitzean dei, lebizuion diru eman erauen erbitzaria. Lauianat, nor ertafia eguinuen. Etor egin bada, lehena, ioela, iauna, ire maroa, 10 maro irabaiti. Eta garrerran hien guidu erbitzari oneren gaua. Itian, lealian baitaiz hau bote, 10 iriren gainea. Eta berea, etor edin ioela, iaunarire maroa eguin iti borz maro. Eta har uni ere erran, hien iere hainborz irien gaineo. Eta berea, etor edin ioela, iauna ire maroa, ein edu ibaitut gorderi. Oial batetan, en ire beldur, ian nau eren baitaiz guion gogorra hartzen du, eharri ez duana eta biltzen du erein ez duana. Orduan, har erran ien eurea otiri ugeaturen haut, erbitzari gaito bauian enguion gogorra nahiela, hartzen dudala, eharri ez dudana, eta biltzen dudala erein ez dudana. Nola beraz, ez duen ediru banuean, eman eta ni uran uruare uin ere karri bainuen. Eta present iraden erran gien edeui, eue maroa eta emoue 10 dituenari. Eta erran ioten iauna baiti 10 maro. Ala diotsueten duen guiari emanen aola eta ez duenari duena ere edeuiren aola. Ueiago, ene ere txani han, gainean, rena, nean, nahiukan, ez duten ekatzu euna, eta hilitzaue enera itzinean. Eta raua hau errani aitzinean. Io aitenen Jerusalemeratik aitenela. Eta huerta edin gurbilduenean betpakera, eta Betaniara hori atzeta odeitzen den mendialdera egor baitzitzan bere disipuruetari bia. Erraitenguela, oazteguen aurkao burgura hartan sartu. Eta eridenen due, asto megar bat esteatua egundano, nehor gainean iarri getzauni gura laaturi ekar daue. Eta baldin nehor galde badaguiue, ergati lahatzen du eunela erranen drau haue, eren jauna, unen beharra baitu.
eta joani igorri ian iradene eriden uten, erran erauen behala. Eta eaztok mea lagatzen, utela erran ien, haren gria berkati lagatzen du eaztok mea. Eta erran, eaten eren iauna, honen beharra baitu. Eta eraman gehaten gura Jesus jana, eta earriri bernabilamendua astorme gainean, eaten gainean Jesus. Eta ura iola enatzen ituzten bernabilamendua bidean. Eta ia olioatz eta umendi ondora gurbiltzenela. Azedin disipulutze guia galegueraz iainoaren laudatzen oengu ikusiukan ituzten, bertute guiagati. Erraiten utela, benediatu dela, iaunaren ienean etorten den egoea bauea dela, erun eta gloria leku gorenetan. Orduan gendetzeo pariseuetari batzu erran ieten magistu meata hitza, eure disipurua. Eta har iardesten guela, erran ien erraiten drauet, baldin iin baditez, hau bertan, harri oiu eguinen dutela. Eta bildunean ikusiri, irian irarreguin ean haren gainean ioela. Baldin, iberere, eagutukan baitu eure jornata unetan berere, eure bauearen gau, baina gorain ez dalia diaude ire beguietari. Etorriren ditu eguna ire gainera, eta eure etza azetiaturen auttaneaz, eta inguraturen eta elzturen alde guietari. Eta arrasaturen haut eta ire arauritan barna, dira dena. Eta ez dintziren itan harriaren gainean eren espaitu, egutu, eure bizitationearen denbor. Eta sarturi tenplean azedin hartan saltzen eta erosten ari iraren anpora egoizten.
ostela zibatua da, eneretea oration eta oretea da, eta huegura gaitaguin le eguin due. Eta irazten arian egun oroz tenperean eta sariziadore primipala, eta zib eta populuo primipala ura agilerai nahi zabiltzan. Baina betzut neri deiten erreguina lehau eoten, en popuru guien atento haren genutera. Eta guerta edin egunetatari batez arpopulua irazten nuela, tenpean eta eguan gelizatzen egoela, etor baitxiteen saiziadore perinipala eta zribaniano eruin. Eta erran gioten erraguer autoritatez, gaua horia eguiten ditun edo norden, hiri autoritategoi, eman daraguana. Eta iardesten, uela Jesuse, erranien interrogaturen gaituztet, ni ere ue gaua batez, erradaue badan iri. Joanesen batismo erutien ala guionetai. Eta baiarduaten bernartean, ioitela, baldin erran badeagu eruti erranen du, ergati beraz, ez due sinetzi ura. Eta baldin badarragu, gui honetari, populu guia lapidaturen gaitu, en segurda duate Joanes profeta ela. Iarretz eaten bada, etxabitela nondien. Orduan Iesuse, erranien ni ere ez dauet, erranen era autoritatez gaua, hau eguiten ditudan. Ordunaz edin populuari onparation eunen erraiten guion baten landa, ean maastibak eta aloa ura, laborarie eta denbora, luesankoan egon edin. Eta sasoinean, igor, ean, laborari eta ara erbitzari bat maastio frututi lemotena, baina keigura eaturi igor eaten utzi. Eta ontinua ean bere erbitzeri baten ikortera, baina eraurrere, eaturi eta gaizuitataturi ikor eaten utzi. Eta ontinua ean erenaren igortera, baina aurrere aurturi egotz eraten anpora. Orduan gerran, ean maastiria behar erreguinen dut igorriren dut neure seme maitea. Aguian aur dauzatenean, ohoraturen dut. Baina gura, ikusiri laborari propos edui eaten ioitela. Aur da, primua, atoste gildeagun, aur eretarea gure denat. Eta egotzi ura maastiti anpora gil, eaten, erbada, eguinen draue maastiarea. Etorriren da, eta deseguinen ditu laborari, eta emanen draue maastia bere batzue, eta aur genuen utenean gerran eaten, ala guerta ez da dira. Har orduan etarat behaturi dio erda badaz zibatua dengura edizia larguatu duten jarri andoin buru eguin hian da. Harriaren gainera, eroriren den guiak atiatuen da, eta noren gainera, eroriren baita gura du ereaturen. Orduan aieriraren sariziadore principala eta ziba haren gainean esun, ertera ordu hartan berean, baina populuaren belduriteen agutuk kanut nanonta erranuela onparatione hau. Eta ura gogoatzen utela igor itxaten, espi iusto gira dela irudi eguiten, utela ura itxean atxaman leatenat, gobernadorearen zeinorin eta boterean ehar leatenat. Eta interroga eaten gura ioitela magistru baiauiagu gui erraiten eta irazten duala eta ezaguela, ersonara be, baina iainoaren bidea, eguia zui irazten duala. Bide dugu geman tributi esari alarez. Eta aditurian zinei erranien ergati tentazen haue. Eraustaue dinero bat loren aditu imagina, eta zribua eta liardesten utela, erran eaten ezarena. Orduan, erranien erenda ietzoue beraz, ezaren diradena, ezari eta iainoaren diradena iainoari. Eta einaren hitza eten ditu kandut popuruaren aitzinean eta mira ziarririaren grepostaren gainean hiliteen.
Orduan hurbil eurizuion saldueu batzu eta interrogareten. Ioitela magistru Mosese zibatu dirau baldinen baiten anaea hil badadi emazte duelari eta aurri gabe hil badadi ardean haren anaea, haren emaztea eta eguin dien leinu bere anaei. Boda, azpiana egian ditu, eta etari lehena emazte harturi ilian du aurri gabe. Eta har hien ura bidarrena, ura ere hil irian aurri gabe. Buero, erena harien ura eta alabera azpia ere, eta etzeatean, aurri utzi eta hilitun. Eta guin ondoan, hili edin emaztea ere. Le zurretionean bada, etari einen emazti janen da, en azpin kandi ura emazte. Orduan iardezten guela erranien Jesusen mundu netao aurra hartzen dut, ezonaz eta hartzen dirade. Baina zeula haren eta hileta hore zurretionaren kaiteo dine eridenen diraden ez dut hartuen ezonaz. Ez dirade harturen. Engueiagoiein hil daitezueren ainguerun pare dirade eta iainoaren seme dirade resurretionez os seme diradenaz bueroz. Etaria resusitatzen diradela Moses ere erautzi bekandu berro aldean dioenean, iauna dela Abrahamen iainoa eta Isa en iainoa eta Ariau en iainoa. Ala iainoa ez da hilena, baina biena enguia jari bi aizuio. Eta iardesten, utelas ribetari batzu erran eaten magistru gui errandu. Eta gueiagori etziraden ausartzen deusez haren interrogatzera. Eta erranien nola erraiten dut, eristau izen semedela. Ikusirien dauiz, Ebera dioela txalmun liburun erran draua iauna ene iaunari, iarra diene zuinean. Ear ditxauedano ir etxaa ire oin zabela. Dauide beraz, iaun ura deitzen du, eta nogala haren zen. Eta populu uia enuten nuela erranien bere disipulue. Neguira esriba arropa nueuin erili nahi diradenetari eta ondariztenetari salutationen merkatuetan eta lehen adirez naguetan eta lehen plae banuetetan. Ein iresten baitituzte, ema galargun etea are nuau jotoitzeguin irudiz, ere bituren dut danation egandiagoa. Eta behatu guenean ikusitzan arratza, earten ituztela, bere dono atunora. Eta ikusean emazte alargun paugre bat ere bipea ipi earten ituela. Eta erran, ean eguia zui diotsueten alargun paurre unemeregui, baino gueiago earribkan duela. En hau gui soberaturi duteneti earribkandutia inoaren orlationetara, baina une bere paugreiati bere sustantia uen guia earribkandu. Eta batzu erraiten utenean, tenpleaz, enarri ederrez, eta emaitzaz ornatua ela erran ean. Hau dirade miratzen dituena, etorrien dirade eguna gainetan ezpaita gueldituren harriaren gainean deseguin ez dadin. Orduan, interrogoa geaten gura ioitela magistu noiz bada horia ianen dirade eta signo ianen da horia etorri behar diradenean. Eta har erran ean beguira ue sedui etzaitez zenen anitz, etorriren dirade, ene ienean dioitela ni naiz, rist, eta demora gure hurbiltzen da, etzoaztela bada, han ondoan. Eta enun ditxauenean guerleta zeditionea esalbe itxinteiztegit, engaua hau lehen etorri behar dirade. Baina ez da bertan finadianen. Orduan, erranien altaturen da nationearen ontra, eta bezumaren ontra. Eta lurikaratzean dia janen dirade lekuti lekura, eta gozetea, eta iurritea, eta idurreta, zirno handia janen dirade eruti. Baina gaua, hauen guion aitzineti bere ezua, eharriren dituzte, guen gainean, eta perseutaturen aituzte, libratzen aituztela, sinagoguetara, eta presoindeguietara, eramari deguetara, eta gobernadoretara ene ienagati. Eta oia helduren, aizu iue testimoniaretan. Earue bala,
uen biozetan aizineti ezpentsatzera nola jardetxiren duen. Nik emanen dauet, hau eta giauite ein ontrastaturen baitzaizuio, ez eta resistituren ue, ontrastaturen aizuen gui, alaber liuraturen arete, aitz, eta antz, eta anaz, eta aiz, eta adizuiz, eta huetari hil eraien dut. Eta guiz gaitzetzi arianen arete, ene erienaren nausaz. Aina, uen guru dio bat ez da galduren, uen patien tizposeritzaue uen harim. Eta ikuste hauenean, Jerusalemeren darmeriaz inguratua, orduan galbeitxin euite, en urbildatela, haren destrutionea. Orduan, Iudean diraden giez albeile guite mendietart, eta haren arteoa getira albeilitez eta anpoetan diradena ez albeilitez hartan zar. Nendebioso eguna dirade hau, zimatua diraren gaua, guia gonpigitena. Eta doain gaiz, emazteriorn, eta ere dositen dueiten egu, etanen nezitate handia janen da lur haren gainean, eta ira populu hartan. Eta eroriren diradek espataren haoz eta aktibo eramanen diraden ation eguietara, eta Jerusalemea horizuia ianen da gentiz gentin denbor onpi daite zuen. Orduan, iaren dirade, zinoa iguzuian, eta iarguian, eta iarretan, eta lurrean afruitionen ationetan ez, iauinez, ere guinorroaz daudela itxasoa eta ba. Ala, non guiona iria, behalaturen baitirade, iduraren handiz, eta mundura etorriren diraden gaitzen beguira egoitezeen eruta obertutea ikaraturen dirade. Eta orduan ikusiren dut guionaren semea, etorten dela ode batetan botere, eta gloria handireuin. Eta gaua, hau eguiten, astiteenean, uen talbeitxin teiste eta goiti albeitxin ate uen buruen urbiltzen da, uen redemptionea. Eta erranien onparatione aurr ikusuio fiotzea eta arboreguia, ia bostatzen diradela dausauenean, euron buruz, eagutzen duen ia urbildelau. Alaber ue ere ikusiren duegoenean, gaua hau eguiten dira dela, eagut albeitxineateen urbildela iainoaren esun. Eguiaz erraiten drauet, eneztela, iraganen mende gaur gaua, hau guio eguin daitezuena. Eru eta lurrar iraganen dirade, baina ene egitza ez dirade iraganen. Ogoa eue bada, uen buruen bihotza sortarez diteen gormandiaz, eta ordiueriaz, eta bitzeun eta oanziz, eta subitu igainera, etor ez dauen egunura. En lau bate behala, atrapaturen ditu lur guiaren gainean, habitatzen diraden guia. Beila, eaue bada denbora guian otoitz egiten duela, etordeo diaden gaua guiar itzurteo digne eguin aitezdenat, eta guionaren semearen aitzinean egonaan aitezdenat. Eta eguz templean irazten arien eta gauaz goioatz eta odeitzen den mendian egoitenen. Eta populu guia goian, etortenen harengana, templean urainun lehanat. Eta egin urbiltzen altagarri gaberio oguin baso erraiten dena. Eta gamiltzan zariziadore principala, eta zib, nolatan gura hila lehoeten ehen populuaren beldurriralen, baina satan zarredin iudazien goitzioz izariot deitzenenera, inbaitzen ama benontu. Eta ura joan inbineri zariziadore principaleuin eta pitaneuin nola ura diura lieoin. Eta aleguera iteen eta ahorda iteen ari dirue maitera. Eta arprometar, ean eta rindetzeri desrienean, haren diuratzeo denbora tropiren bila abilan. Eta hor edin bada, altagarri gaberio oguin eguna, einetan hil behar baitzen basoa. Eta erigoritzan piarriz eta Ioanez joela, Ioani apainia ue, basoa ian deagunat. Eta erran dioten, non nahi du apain deagun. Aberran, ien unirian sartu, eta baturen gaiue guion bat, pegar bat, gordaramala, ari arreitzat sarturen denetera. Eta gerroe geteoa eta familiari, magistrua, erraiten draun onda, neure disipulu ebin basoa dianen dudan ostatua. Eta har erautxiren draue gambera handi bat apestatua, han apain eaboe basoa, orduan Ioani eriden itxaten gaua, guia erran erauen behala, eta apain eten basoa. Badara ordu gurar etorri eta iar edin maanean eta mabi apostolua areuin. Eta erran nien desirez, desiratu gokandut bazo unen nueguin iatea, ni sufri deadan, baino lehen. Engerraiten darauet, guei agori destu dala, ianen unetari onpli daiteno, iainoaren resun. Eta opa, Artur hidratiren datu ituen ean erran, ean.
אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. and said, Take this and divide it among yourselves. Ar, haue aur, eta parti hauen artean enerraiten da hauet, ez dudala edanen haienaren frututiainoaren resun, etor daiteno. Eta harturi oguia gratieren datu ituenean, hautzean eta emanien ioela. Aur da, ene gorputza huen gati emaiten dena. Aurre guiue ene memoriotan. And brake it and gave unto them, saying, This is my body which is given for you. This do in remembrance of me. Alaber gopa ere, emanien afalondoan ioela, opa, aur da testamentu berria, ene odorean einuen gati gizurten baita. Badari ere, ni traditzen nauenaren esua, eneu inda maenean, eta segur guionaren semea ordenatu ian den behala badoa guia gati ere, malerition eguion ari, einez traditzen baita. Orduan, eaz euizuin bat abereari galde eguiten elkarren artean eainen etari ura eguinen luena. Eta huerta edin haunten bat ere, han artean ein etari estimatu enen gueien. Baina arrerran dien nation regusei noriatzen dute han gainean eta han gainean autoritate dutena, guiguile deitzen diade. Baina gueaz, ez da ala aitziti, uen arteo gandiena, niz itin behala eta gobernatzen duena, erbitzatzen duena behala. Greatest among you, let him be as the younger. And he that is chief, as he that doth serve. Enein da handiago maanean iarriri dagoena, ala erbitzun ari dena, eza maanean iarriri dagoena, balak ni naizuen artean erbitzatzen ari dena behala. But I am among you as he that serveth. Eta haue arete eneuin iraunduena, ene tentate hontan. Ni bala disposatzen drauet, gezun niri neure aita disposatu bukan darautan behala. Ian deauenat, eta eran ene mainan ene gezun, eta ia aitezten. Tronon gainean dio gehatzen dituela Israeleo amabileñoa. Erran ean, alaber iauna, Simon un satan ebiaren anorauen batzeo desiradi. Baina niro toitxe guindiat iregati falta estadi nire fedea ibada. Noiz paiton huertituri on firmaitza eurean aia. Eta kargerranien iauna pez, nau ireuin eta peso indeguira, eta arerio gaio aitera. Baina Iesuse errangean iridiosat, piarriz, ez dioren egun oilarra iruretan, nine agulauka deauen baino lehen. Guero, berran ienue, igorri aituztedanean, musa, eta maleta eta apatagaben deusen falta ian arete eta, erran eaten deusen ere, erran dien bada, baina orain mulsa duena arbea, alaber maleta ere, eta gestuena salbea bere arrok eta erosbea espata bat. En erraiten drauet, oraino behar dela ditan ontlituzi bat uri dagoen aur, eta gaito egin nontatu, ian da, en segur niazo gau finartzen dut. Eta erran, eaten iauna unbi espata hemen eta erran ienaso da. And he said unto them, It is enough. Guero, ilkiri parti erin ostumatu behala, honi uatzeta omen dirt eta iarreuri, iena izan bere disipulu ere.
eta leku hartara etorrienean gerran hien otoitze gulu esar etzaitezten tentationetan. Orduan ura borrun edin etari garri iraitzi baten inguru eta belauriaturi otoitze guiten guen. And kneeled down and prayed. Ioela ait baldin nahi badu, iragan ea, opa aurren egani badari ere esene borondatea. Baina irea eguin bedi. Nevertheless, not my will but thine be done. Eta gue deuina ingueru erutimura onfortatzen duena. Eta ez duratan iarriri otoiz eguiten uen inagoetaren haren gierdia, odon hortakatzatun lurrera erorten dira dena behala. Was as it were great drops of blood falling down to the ground. Guero orationeti, iaibiri etor edin bere disipunuetara eta eriden itxan tristez lo eunala. Eta erran hien ergati lo haunate iain iaitezte eta gotoitze gulu esar etzaitezten tentationetan. Eta ure oraino minuelaun onpaina bat eta Judas deitzenen amabietari bat, ana itzinean etortenen eta hurbil euion Iesusipot leguion. And he that was called Judas, one of the 12, went before them and drew near unto Jesus to kiss him. Eta Iesuse erran hien Judaspot batez kuionaren semea ataditzen du. Orduan, haren aldean iaden ikusirier etorteoen erran ioten, iauna joren du ez bataz. Eta jo, ean, etari batez ariziadore principalaren erbitzaria, eta edeui ion esuinau beharria. Baina jardezten nuela Iesuse erran ean zitzaue eguitera unarrano, eta haren beharria unu izen da, ean una. Guero erran gien Iesuse garen gana etorri iraden sariziadore principalek eta templero abitaine eta anianoe gaitaguin baten ondoan, behala, hilkigian arete, espateuin eta beuin. Egun oroz, uelguin ninela, templean ez ditue, esua edatue negainera, baina aur da, uen orengura eta girunbea enboterea. Orduan atzaman iura eramaneaten eta sarrerai, eaten sariziadore subiranoaren etean eta pierrizkia reibitenan brundari. Eta sua biztu gutenean salaren erdian, eta elkarreuin iarri, iradenean, iaredin biarriz ere anartean. Eta ikusiuenean, ura besato batez zu bazterrean, iarria, ari begui erateuiri erran, ean, aurrere areuinen. Baina kaean araz ioela, emazte estinat eagutzen dura. Eta apur baten burun bere bat eure ikusiri erran, ean ire eta iraiz, baina dierrize diotza guion enau.
Eta oasioren baten burun bere bate seguratzen nuen joela segurui aurrere, areuinen Galileano da. Eta biarri serio guion etze hau jatkerderraiten dun, eta bertan oraino gura minioela, io, ean moilarra. Orduan nitzuniri iauna biarri zanat, beharean eta oroit edin biarriz iaunaren hitzaz. Nola erran kanerauan, oilarra, iodean baino lehen iruretan katuren nau. Eta poratilki tierri zen igare guinean mingui. Eta Jesus aduaten guion atruz jatzen iraden araz eta eatzen utun. Eta ura inguru estaliri haren beguitarteari erauzaten. Eta interrogatzen duten dioitela propoetiza, ea norden io hauena. Eta anitz, bere gauari gerraiten utunaren ondra desondratzen utela. Eta arguituenean biliteen populuan ianoa eta sariziadore prinipala, eta zwim eta eramaneaten ura bere on zeilu barnera. Ioitelagi, aiz, erizt, erran iagu, eta erran, ien baldin erran badiauet, ez du sinetziren. Eta baldin interroga baitzatet ere, ez nague, iardetzien ez eta joait erartziren. Hemen diart guionaren semear iarria ianen da ariainoaren bertutearen ezuinean. Orduan erran, ioten gui iaiz bada, iainoaren semea, eta kar erran ien uediue, en nina hiela. Eta erran eaten, ergueiago testimoniare falta gara, en guebro enundugu beraren gauti. Guero, alta edin, angen detxe guia eta eraman eaten ura pilat gana. Eta hasitenaren ausatzen ioitela eriden kandugu aur popuroaren orrunpitzen eta tribut mesari emaitek ireretatzen ari dela, ioela, bera dela kristeguea. Orduan pirate interroga, ean ura, ioela, iaiz, ilduneguear eta adiardesten erauala erran ean idio. Eta erran dien pilate sariziadore prinipale eta rendetxe oguen ibate ez duteri deiten guion unetan. Eta ean bat gortzenago giraden ioitela, moitzen di populua ariazten ari dela, iudea guian Galilean asiri unarraro. Eta pilate Galileaz ninatzenen nuenean interrogaean ea Galileanoen ez guiona. Eta gea guturien ura, Herodesen ibrizditioneo bela igor, ean Herodesana. Ura ere Jerusalemenen egunetan. Eta Herodes Jesus ikusiri aleguela, erin aguitzen aspaldiuela, haren ikusteo desiraguen eren anitz gagoren uten baitzuen araz eta esperala hauen enbeit zinno ikusi denuela, araz eguiten. Eta interrogaean anitzitzez, baina araretzian deus iardetz. Eta sariziadore prinipala, eta zlibeuden han arrogantu jura osatzen utela, baina Herodese bere dende areuin ura menos proiaturi eta esarniaturi abilamendu guri batez bestituri arara igor ean pidatana.
gorgeous robe and sent him again to Pilate. Eta egun hartan berean adiuiz deiteen elkarren artea bilate, eta Herodes zen lehen etxa iraden elkarren artean. Orduan Pilate deituri sariziadore prinpala eta gobernadorear eta populuar erranien. Presentatu drautaue gurion aur populuaren nahatxale behala. Eta uniguen aitxinean interrogaturi gauen ibatreztut eriden guion unetan ue hausatzen duen etai. Baina ez Herodese ere hendi gorri ukan aituztet, haindana, eta uneri omerei duen gau hori ez tragoa eguin. Eraz gaztigatu eta largaturen dut. Eta behar erauen bat largatu beste. Iarrin oiuz elkarreuin gendetze guia joelaken iagu aur eta larga iagu barabaz. Ein baitzni ian eguin dianen enbeik mutinationegati eta eriotzegati presoinde gurian eharria. Gerriz bala Pilate mina euin Iesus largatu naiz. Baina ere goraz, iarten iraden erraiten utela ruizia ea hori. Eta eren aldian erran ien baina ergaizui, eguindu une hiltzeo ogueni, ez duteri deiten aur baitan gaztiraturi behaz largaturen dut. I will therefore chastise him and let him go. And they were instant with loud voices, requiring that he might be crucified. Baina etzen ut moiu, handiz egueritzen utela, ruizia lerin eta angeagor eta sariziadore teiripalenaren zoratzen iraren. Orduan Pilate ugearean eguin, leuin kalde eguiten dutena. Eta larga hien mutinationeagati eta eriotzeagati preso indeguian eharri ianena einen esatu gian baitxiraden eta eman hien Iesus nahi dutena leguiten. Eta gure eramaiten dutela Arturi, Simon Greneano landetari, helduken bat, arirutzea, gainean, ean ieoten Iesusen ondoan eramaiteo.
Eta jarri biten han dendetxe handia populuti eta emaztetari gura plainitzen eta lamentatzen dutela. Baina itzuriri etarti Jesuse, erran ean Jerusalemeo alab ez da guiguelan irarrien gainean, baina euron burun gainean eguiuen igarretauen aurren gainean. En un etorriren diraderguna, eintan gerranen baitute, doatxu dirare sterila eta engendratu ez duten sabela eta eredosui ez duten doratza. Orduan hasiren dirade, erraiten mendie, erorra gaitezte gure gainera, eta mendizue estal gaitzaue. En baldin egurrean, gaua, hau eguiten badituzte harrean, erreguinenga. Eta ere amaiten iraden bereri bi gaizuiguile ere areuin hilegaitea. Etorri ian irarenean bada burre urdeitzen den lekura. Han ruizia jaten gura eta gaizuik guilia bata esuinean eta bere zuerrean. Eta Giesuse erraiten nuen aitbarkaieren etxe hoie erreguiten dutun guero, haren abilamendua partituri orte egotzeaten. Eta populua han egoiten genbea egoela, eta tufatzen iraden araz gobernadorea ere eurin ioitela, berea enparatu bukanditu genpara bea bere burua baldin, aur bada, Ist iainoaren elegitua. And they parted his raiment and cast lots.
And his superscription also was written over him in letters of Greek and Latin and Hebrew. This is the King of the Jews. Eta tulfatzen iraden garaz, gendarmeza ere hurbiltzen aizala, eta bina representatzen geraua dela. Eta erraiten utela baldin ibaiz, iudun legua enpara, ea eure buru. Eta ens ributo bat ere, haren garan letra grez eta latinez, eta ebaioz, zuri batu aitzautan aurdain duen legua. Eta gaizui guie berkatu eta ari bata blasfematzen nuen ura joela. Baldini baizu izten para, ea eure bulu eta gu. Baina iardesten uela bere reprota, ean urarioela esaiz, iainaren berere beldur, ikusiri ein onden nationen erean aiela. Eta gu, behin jati ustogi gehen eguin ditugun mereitu arrebitzen itiagu, baina une egesti deus gaizuiri eguin. Eta erranien Jesusi oroitaldeiten di niaz iauna etor adinean eure resumara. Orduan, erranien Jesuse eguiaz, erraiten draguat egunen eguinianen aiela paradisoan. Eten ze horrenen inguru eta irunbe eguin edin lur guiaren gainean bedratzi horrenetarano. Iguzuia ere ilundedin eta tempreo belerdira edin arteti. Eta oiu eguinigo zandiz Iesuserioait Iesuetan eharten diat neure espiritua eta aurre arranei renta ean espiritua. אבי, בידך אפקיד את נפשי. And having said thus, he gave up the ghost. Eta ikusirienten ere ere eguin ian en glorizia ean, Iainoa joela egui azui guion aur justoen. Eta espetale gartara bildu ian iralen gendete guia ikusiri eguin ian iraden gau bere bularre eraustela itzultzen iraren. Eta euden, haren eaguna, guia borrun eta emazte gelkarreuin ari galileati iarreimi ian aizana hau ikusten dituztela. Eta una, Iosep aritzan guion bat unseilar guion ona eta iustoa. iudun arimatea girior eta gura ere niainoaren resumaren beguida egoen. He was of Arimathea, a city of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. Urak etorri pilatana eza, edin Jesusen gorputzaren.
eta ura erantziri estan, ean mihise batez, eta ean monument batetan, ein baitzen arroa batetan, ebauia inetan oraino nehorrez baitzin, eharrigian. Eta en preparatio neo eguna, eta sabat eguna garen ondoan heldu en. Eta iarreimi areuin Galileati etorri ian iraden emazte ere, mira, eaten monumenta eta nola eharri ian en garen gorputza. סלח לנו, אחרי אדוננו הלכנו. ברוכים אתם. בשבת, הבה נלכה. Guero itzuri garenean, apresta itzaten saineretan buentua, eta sabatuan, eposaiteen manamenduaren araura. Baina azteo, lehen egunean goiz etorriten monumentera ekarten ituztela, apaindu ituztuk sain ona eta enbeit emaztereuin. Eta egiden eaten harria monumenteti aldaratua. Eta sartu ia denean etxeaten eriden Jesus jaunaren gorputza. Eta huerta, edin alaotstu da handitan iradela, un biguion egiden baitxiteen, han biztanora argoitzen duten abildamendutan. Eta nora itua baitziraren eta beititzen baitziaren beguitartez, lurrera guione errandien ergati, inartean bilatzen due bidena. Ez da enen, baina resusitatu da oroit, aitezte nola erran erauen oraino Galilean, ela. Joela behar da guionaren zenea liura dadin bihitze gaitotauen ezuetara, eta loigia dadin eta eneo egunean resusita dadin. Eta oroit iteenaren hitz. Eta monumenteki itzuli iralenean gontaietz naua hau guia ameue eta bere guie. Eta iraden Maria Magdalena eta Ioana eta Maria egiau esen, ama eta bere, euin iradenak haua, haun erapostolu erraia. Eta irudia guizten arguelu egia behala, handitza eta itxitzaten sineetz. והם אמרו לנו, למה תבקשנה את החי אצל המתים? זו האמת. Baina Pierrise, ia ibili laster eguian monumentera, eta ikartzera behitituri ikustitzan mihise gutxa bere gain eharria guero, ioan edin bere baitan miesten guela eguin, ian denaz. And stooping down, he beheld the linen cloths laid by themselves. And departed, wondering in himself at that which was come to pass.
Eta unetari bira joaiten iraden egun hartan berean, gurgu batetara. Hirurogu estadio Jerusalemetik Run Emaus deitzenera. Eta mino iraden elkarren artean, helduian iraden gaua, hauaz guiz. Buerta edin bada minoia dela eta jarduatela Jesus ere. Urbilduri joan baitzedin, euin batean. Baina, haen beguria luluratua euden ura eagut ez lehatent. Eta erran hien eri dirade, ioaiten aretela, uen artean, onpartitzen dituen hitz horia, eta ergati darete triste. Eta iardesten duela bata leopaz deitzenena erran hien euror aiz Jerusalemen arrotz, eta ez daizui, hartan egun hautan eguinean diraden gaua. Eta har erranien ergaua, eta erranioten Jesus Nazarenoa zeinian baita guion profeta eguinez, eta erranez boteretsua jainoaren eta populu guiaren aitzinean. Eta nola ura liuratu gandutun sariziadore principal eta gure gobernador erioaren onden nationera, eta ruiziatu kandutu. Eta guzperana, guen dingura, ela Israel redemitu behar oena badariare orin guion gainera, egundu erneguna gaua, hau eguindian dira dela. Baina gure arteo, emazte batzu ere, itu guiaiti, enguiz goiz monumentean ian baitirade, eta eriden ez dutenean, haren gorputzak etorri, ian ditu dioitela bizione bat ere gaingueruni, ikusi kandutela, ura bidela dioiteneni. Eta joan ian ditu gureuin iradenetari batzu monumentera, eta hala eriden di nola emazte erran baitzuten, baina bera ez di ikusi. Orduan agerran diengo adimendu gabea, eta propoek erran dituzten gaua, guin sinestera bihotz berantorretaua. Etzena behar, Kriste gaua hori azufi itxan eta bere glorian sarledin. Guero, asiri bosez baitari eta profeta guietari delaratzen erausten, ziptura guietan karaz beraz iraden dau. Eta hurbilten ioaiten iraden burgura, eta argrunago ioaitera, irudi egiten nuen. Baina borta, eaten ioitela gago gure guineen arratsa du, eta eguna du, beheratu sar edin bada, eguin egoitera. Eta guerta edin, euin mainan giarriri egoela ogui harturik grati denda baitzitzen, eta utxiri eman baitzien. Orduan dire guiten, han beguiak eta eaguteaten ura baina guraken edin, han aguerriti. Eta erran geaten elkarren artean etzena gure bihotza erratzen gutan nino aiunean bidean, eta arelaratzen erauzuigunean zeitu. Eta iainiri ordu hartan, berean itzuliten Jerusalemera eta eriren itzaten elkargana bildua, ame eta reuin iradena. Erraiten utela resusitatu da, iauna eguia zui eta aguertu ian a Simoni. Ere, onta itzaten bideo gau, eta nola eaz eagutu ian den oguiaren gauztean. Eta gaua, hauaz mino iradela presenta edin Jesus bera, han artean eta karran nien baue arrela ui. Baina etrudaturi eta iturinzte utun spiritu bat ausatela. Orduan errangien ergati, trublatuarete eta ergati, pensamendua igaiten dirade guen bihotzetala. Ikus hitzaue, enere ezuar eta ene oinaen ura bera naiz, ni aztan ehaue eta miraen spiritua, araguiri ez eurri ideztu nola nidu dala baita usaue. Eta araua hau erran nituenean erautzi etzen, esua eta oina. Baina oraino, ealegueraz, sinesten etxutela eta miraz, eudelar erran hien badue hemen deusia teori.
Orduan, presentaioten arrain erreati bat, eta ez di horra batetari, eta harturian aitzinean gian ean. Eta erranien gaudirade erraiten erauzuioen gitza oraino oeuin ninelaen beharria dela onditu, niaz Mosesen leguean eta tropoetetan eta psalmoetan zibaturi dauden gauaguia. Orduan ireuikean gan gadimendu aslitur naritzea. Eta erran hien, ala nazibatua eta ala beharren eriste zufilean eta resusita ledin niletari ereneo egunean. Eta predia ledin karen ienean penitenti eta bekatun barkamenduan ation eguietan asiri Jerusalemeti. Eta gue, arete testimonio gaua, hauaz. Eta urun niri gorriren dut neuneaitaren promesa guen gainena. Baina gue haudete Jerusalemeo irian bertutez, garaiti besti aitezueteno. Guero eramagitzan anport Betañara nor eta bere esua altaturi benediak itzan. Eta huerta edine benediatzen dituela, apartaturi etari goiti alta baitxedin erurt. Eta ura adoraturi itzuliten Jerusalemera bozario handidebin. Eta iraden beti tenplean daudatzen eta benediatzen dutela iainoa. Amen. Amen.